Arratsaldeon Bastidatik, Arabar Errioxan gara, giro ederrarekin, zerua urdin, eguzkipean, eta itzulia jokoan, ordu bata eta hogei inguruan hasita dugu jokoan, 62. ekitaldia Gasteiztik abiatu da etapa, hemen izango dute helmuga. Bastidan, bete-beteko astea daukagu, goi-mailako ziklismoa, partaitza zoragarriarekin, iazko podiumeko aurreneko biak, Frantziako turra iaz irabazi zuen bineko tartean, utzik egin gabe azken urteotan, hemen izan baita Danimarkarra, eta hasteko etaparik errezena, esan beharko dugu, gorabera batzuk badira ibilbidea, baina aparteko zailtasunik ez, Xabier Usabiaga, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Fermin. Erlojupekorik ez dago urtengo itzulian, guk ez dugu ezagutu itzulirik, erlojupekorik gabe, ez dakit horrek gauzak asko aldatuko dituen, aldapa festa ikaragarri izango da, Xabier, eta beti nabarmentzen diren horiek, beste koska bat gora jartzeko moduan gara, ikusita zenolako ibilbidea topatuko duten egun hauetan hemen Euskal Herrian. Erlojuaren kontrako saiorik ez izateak eta horrekin batera aurten gainsariak izateak eta gainsari horietan joko desente izateak uste du lasterketa zalantzarik gabe ireki egingo duela. Eta gainera, garaipen lehia bizkortu egingo du, helmugan lor daiteken diferentziaz gain, gainsarienare oso garrantzitsu eta behar bada erabakigarria izan daiteke eta. Gainsaria esprinetan, gainsaria helmugan, 10 segundo izango ditu. Etapa garaileak 6 segundo bigarrenak, 4 segundo hirugarrenak. Etapa esan dizuegu Gasteiztik abiatu da eta iesaldi eginda eta 3 lagun ditugu lasterketa buruan opakoa pasa dute etapako mendate puntuagarri bakarra. 2 euskaldun, 2 bizkaitar, Barrenetxea eta Juaristia eta eurekin espainiar bat, Cristian Rodríguez. Errepidera egin behar dugu Alfonso Arroyo lankidea hor da, ziklisten inguruan jakin dezagun iesaldia bidea egiten ari den. Arratsaldeon, Alfonso. Alan ekarri, Fermin, ala da. Etapa hasieratik buruan dira Txomin Juaristez Walter Euskadikoa, Cristian Rodríguez azkeako eta Jon Barrenetxea Kajarroalekoa, eguneko mendate bakarra opakoa pasa dute eta lehen postuan pasada Kajarroaleko Jon Barrenetxea 6 puntu eskoratu ditu, beraz gaur podiumera joko da, berak jantziko du mendiko zerkapeneko lehen mailota, eta Bernedo pasa berri, 2 minutu eta 44 segundoko aldea dute hiruek eta atzean pelotoian egun osoan Ineosekoak ikusi ditugu lanean eta buruan Bernedora iritsi aurretik Egan Bernal eta Castroviejo ikusi ditugu eta eguneko albistetako bat aipatu duzu, Pello Bilbao erdi gaixo dagoela edo gaixori dagoela eta hor da pelotoian eta atzeko postuetan da eta momentuz hor jarraitzen du Pello Bilbaok esan bezala, Bernedo igaro dugu eta tartea 2 minutu eta 44 segundokoa 3 ieslarientzat. Horra beraz, horra aldea zertan den, eta Alfonso gaipatu diguna. Pello Bilbao iaz etapa irabazi eta aurreneko 10 saikatu zen Gernikarra, ez dago nonbait. Santu, Xabier. Eta osasunak ez da albiste ona, osasuna laguntza espaldin badio, zail izango du berak normalean astebeteko itzulietan duen berme hori ziurtatzea. Izan ere, espezialistarik onenetarikoa da, aurten bertan ere lehiatu dituen 3 itzulitan bitan laugarren izan da eta beste batean podiuna, etxeko lasterketa izanik seguraski amets hori izango zuen eta lehen urtean bezalaxe, aurten ere ahal izan ezkero etapa garaipena lortzea, baina horretarako osasuna behar da. Lehengo urtea aipatu duzu, lehengo urtean oso lasterketa lehiatu izan genuen, iazko ekitaldia Daniel Felipe Martínez Kolonbiarrak irabazi zuen, Jon Izagirre etapa garailea izan genuen, saikapen nagusiko 2. koskan eta 3. Blasov, aurreneko eta 2. hemen dira buruz buru, iazko ekitaldia berritu behar dugu irudi hauekin.
Ineosko kolombiarra izan zen garaile, bigarren kolombiarra, Euskal Herriko itzuliko podiumeko koskari garaienean, Daniel Felipe Martínez, Jon Izagirre beste behin podiumean, 3 aldiz hirugarren izan ondoren, 2 aldiz bigarren, eta itzuli irabaztakoa da Jon Izagirre, eta hirugarren Blasov, eta gero orezko postuetan, Renko Benepul, Pello Bilbao iaz bosgarren, Binego Tour irabazlea iaz 6garren, Marsuler Roglic, Enric Mas eta Rigoberto Urán, Haze zerrenda, eta aurreneko etapa honetan, esan dizuegu, jada leia jokoan dela, leia bizi-bizi dugula, hemen gaur gauzak ondo, perotiko gizonik azkarrenen, nabarmendu behar dute, Xabier, badira batzuk, ez, dira, sprinter peto-petoak, baina gizon azkarrak badira, eta zein dara bailtzazu, hautan? Esate baterako, Ide Schelling, Bora taldeko herberetarra aipatuko nuke, Kataluniako jokatu berritan han izan diren sprintetan bera izan da onentsuena, bitan 3. postuen sailkatu zen, eta Jaiter, beste txirrendulari garailea da, gaztea izanagatik 16 bat garaipen baditu bere palmaresean, aurten ez da bilos ondo, baina uste dut Ineosek gaur lan egingo duela sprintean ailegatzeko, zerrenda 12 erditik gora luzatu daiteke, Aular horri daiteke, Bagiolik entan Hermans ere bai, eta sailkapen nagusirako bezalaxe, Euskaldunak ere badira. Jon Aberasturi, behar bada sprinterrik petoena, eta Alex Aramburu. Oiek gaurko etaparako, baina itzulia larun batean bukatuko da. Eta itzuliko podiumerako hautagaiak zein diren, aurkeztuko dizkizuegu ondorengo bideo honetan. Jonas Vingegaard Tourreko irabazlea da izarrik dizdiratsuena. Danimarkarra 12 lehiaketa egunekin iritsi da Euskal Herrira, Ogran Kamillon hanka batekin irabazi zituen etapa guztiak eta nagusia. Baina Paris-Nizan saiatu arren Pogačar eta Godiren azpitik ibili zen. Grupamako frantziarra demoraldi hasiera bikaina egiten ari da. Pogačarrengandik gertuen egon den ziklista da eta 2. amaitu zuen Paris-Nizan. Bat zenbakia iazko irabazleak Daniel Felipe Martínezek eramango du. Algarmen espero ez zuen garaipena lortu zuen, baina Paris-Nizan ez da bat ere ondo ibili. Bernal eta Carlos Rodríguez izango ditu taldean. Simon Yates gertutik jarraitzeko ziklista da. Urtarrilean etapa garaipena lortu zuen Danamderren eta 2. izan zen nagusian. Paris-Nizan ere txukun ibili zen 4. amaituz. Enric Mas izango da Movistarreko burua, 2 itzuli egin ditu 5. amaitu zuen Andaluzian eta 6. Tirrenon. Euskaldunei dagokionez, Mikel Landa, Pello Bilbao eta Jon Izagirre aipatu behar. Landak 24 lehiaketa egun bete ditu orain arte. 4 itzuli erregulartasun handiarekin 7. Valentzian, 2. Andaluzian, 7. Tirrenon eta 5. Boltan. Peiok etapa garaipena lortu zuen urtarrian Danamderren, 4. izan zen Valentzian, 4. UAen eta 7. Estraden. Jon Izagirrek lasterketa kutxuna du itzulia, 2019an irabazle, iaz 2. eta guztira 5 aldiz izan da podiumean. Iaz 2. bai, Jon Izagirre arrateko
Proposena gaurkoa dela, ez? Errez ez da izango, etapa osoa nahiko gora beratzua da, baina bueno, nik uste pelotoia iritsiko dela Labastiako meta horretara eta esprintean bukatuko dela. Bueno, helburua irabaztea, ez? Bakigu areri oso gorra daudela, ez da larrixa izango, baina bueno, aldugun guztia emango du itzuliara emateko. Bueno, espero dugu etapa lasai izatea, esprintean erabakitzea eta bueno, pizkanaka lasterketan sartzea. Bueno, gustatuko litzaidake alik eta aurrean bukatzea eta etapa bat irabaztea. Etapa irabazitakoa da Mikel Landa, batez bi etapa garaipen baditu itzulian gauza politak egindakoa da. Mikel Landa eta Jon Izeguirre izango dira hemen. Itzulietan nabarmendutako euskaldunak irtera ordu bat eta 20 inguruan izan da, Gasteizen, jende asko, giro polita. Uolturreko 18 talde gonbidatuak, Total Frantziarra, Burgos BH Espainiarra eta Euskal Herrikoak. Enfarma, Caja Rural RGA eta Euskaltel Euskadi, hortxe dituzu, irudiak, abiatu horreko une urduritasuna izaten baita maila honetako ekitaldi baten atarian, behin martxan jarrita gauzak asko aldatzen dira, baina hasi arteko hori ez da gozoa izaten, Xabier. Urduritasuna, poza, ilusioa, itxaropena, zirrara, batzuk garaipen amesten dutelako, beste batzuk jende aurrean ere etxekoen inguruan korritzeko lehendabiziko aukera dutelako, eta itzulia lasterketa izugarria delako. Arrazoi asko batik, hemen sortzen den giroa benetan berezia. Euskal Herrian egiten den lasterketarik handiena da, urteko lasterketa da, urteko itzulia dugu, Euskal Herriko itzulia. Eta Euskal Herriko itzulia hasi den honetan, omenaldi txiki bat egin nahi diogu gaur. Euskal Herriko itzulian bere garaian protagonista izan zen gizon bati, Davide Rebelin zenari. 51 urte zituela kamioi batek harrapatuta hiltzen joan zen azaroan Davide Rebelin. Itzuliaren historian partaidetzarik gehien izandakoa da Davide Rebelin. 16 ekitalditan hartu zuen parte. Ekitalditan parte hartu bakarrik ez, Xabier. Etapak irabazi ere bai, bat baino gehiago urte loriatsuak izan baitzituen. Urte garai honetan bereziki Davide Rebelin. Eta geuk bereziki gainera oso gogoan daukagu, etapa garaipena nola lortu zuen. 2001an, asteasun abiatu zen Euskal Herriko itzulia, eta asteasun gailendu zen txirrendularia Davide Rebelin handia izan zen. Davide Rebelin, bego gugan. 30 urteko ibilbidea profesionaletan, bakarra izan da. 1983an GBMG talde entzutetsuarekin hasi eta Work Service apalarekin bukatu. Azken lasterketa Benetoko giroa izan zuen joan zen urriaren 16an. Dortxalak utzi zituen, bizikleta ez ordea. Hilabete pasatxora azaroaren 30ean kamioi batek harrapatuta hiltzen. Erregulartasun handiko ziklista izan zen, oso lehiakorra eta arrastua utzi zuen. 1986an giroan etapa irabazi Maila Rosa jantzi eta 6. bukatu zuen. Urte berean bueltan 7. izan zen. Astebeteko itzulirik handienetan ere izan genuen bere berri. Tirrenon eta Paris-Nizan protagonismoa izan zuen zenbait urtetan, bata zein bestea irabazi zituen. Itzulian berriz etapa garaipenak eta podiumeko postuak kateatu zituen. Itzulian ez ezik, Euskal Bizikletan, Lizarran eta Morebietan ere zapaldu zuen podiuma. Eta Euskal Herriak egutegian duen egunik handienean Donostiako klasikoan besoak jaso zituen 1987an. Gailurra esan liteke ordea Ardenetan izan zuela, Gerostiner taldearekin 2014an 3 irabazita. Amstel, Flèche eta Liège. 2008ko Joku Olimpikoetan zilarra kolkoratuta hasi zen bere gurutze bidea. Positibo eman zuen eta gerora goi mailako taldeek bizkarra eman baitzioten. Halere urteak egin ahal izan zituen 13 taldez talde bere lehiarako gosea hase nahian. Aurreneko etapa 175 kilometroko etapa eta giro zoragarria, zeru argi, zerua urdin, Arabar Errioxa inguru hauetan. Gasteiz eta Bastidarteko etapa, aparteko
zailtasunik ez duen etapa, baina esan duguna, bide itoa gogeikarri izango dute. Bereziki azken kilometroetan lasterketa sutzen denean, ez da giro izango hor. Lasterketa buru horretan, askok eta askok aurrun dute. Azteko etapa, bihartik aurrera bide gogorra izango dute, aldapa izango dute. Bihartik aurrera, bihar Leitzan izango da Euskal Herriko itzulia, horatu, Amasa Bilabonan, amaituko dela 3. Santurtzin, 4. 5. Amorebi eta Etxanon, eta azkeneko etapak muga Ibarren izango du, Ibarren herrian bertan. Eta hortxe dira, pelotoiko gizonak eta banako lerroan jarrita ari gara ikusten 2 minutu eta 15 segundorekin lasterketa buruan Barrenetxea, Txomin Juaristi eta Cristian Rodríguez. Cristian Rodríguez andaluziarra hemen protagonista izan zen. Itzulia ondo egindako gizona da, Cristian Rodríguez, eskarmentu handia duen mutila da. Eta Euskaldunak ezagutzen ditugu, Txomin Juaristi Euskadikoa. Eta Barrenetxea iaz etzen itzulian izan, Barrenetxea gazteagoa da, ziklista indartsoa da Barrenetxea, ausardia handia duen mutila, indarra handikoa hementxe. Hautxe da lasterketa burua. Alfontxo Arroyo gor behar du, Alfontxo! Zer moduz ari dira konpontzen 3 lagun hauek? Egun osoan zehar ondo konpontzen ari dira. Lehen etapa hasieran bereekin bat egiten beste Euskal Herritar bat ere saiatu da iesaldian sartzen, Kero Farmako Ibon Ruiz, baina Gasteiztarrak ez du bere lurua lortu eta azkenean pelotoiak irentsi du. Benetan elkarkidetzan ari dira, 3ak, ondo konpontzen ari dira, eta benetan, behintzat, Jon Barrenetxea aipatu duzuen, lehen itzulia dula, eta behintzat gaur podiumera ioko da, Bizkaitarra, esan dugu, mendiko mailota jantziko duelako, opakuan, eguneko mendate bakarrean, bera lehen postoan pasaderako, eta aipatu behar orain, eguraldi zoragarria daukagula, Oskarbi, baina lehenago hotza ere pasatu dugula, izan ere opakoan 6 gradu besterik ez dugu izan, eta hor jantzita, joan dira, goitik bera jantzita ziklistak babestuta, eta behin opakoa jaitsita, Bernodora iritsita, ziklista gehienak hor bideo bazterrean geratu dira, erropak eranzten, izan ere orain 14 o 15 gradu ditugu hemen, eta benetan eskertzen da eguzki eta berotasun apur bat. Alde derra, erropak eraztea, baino behar da hori. Hortxe, iesaldiko gizonak eta hemen pelotoia handia, eta pelotoia handi honetan. Xabier ezagit lehen aipatu duzun, Alpezin Dekeuninkeko Quentin Hermans aipatu duzu. Hermans. Badezpada esatera ninduan, Hermansek hemen morroiak bidaliku aurrera, eta Hermans gizon bizkorra da, gizon azkarra da, Hermansek iaz bertan liexen poliman iluzion, eta hundiari. Hermans ziklokrosean ondo biltzen den gizona, eta Ineos bera ere lasterketa lotzeko dago. Eta Ineosen begira, Egan Bernal, eta poza ematen du Egan Bernalek aurten San Juango itzulian Argentinan maila ona erakutsi zuen fisikoki, baina han belauneko minez ibili zen, geroztik lasterketarik korritu gabe egonda, Kataluniako boltan berragertu arte, eta azkeneko aste honetan jakin badadakigu, zainketa oso berezik eta izan dituela, belaun hori behar bezala osatzeko eta gutxienez bere borondatea erakutsi du taldearen meseetan aritzeko, oraindik ez dago irabazteko, baina txapelduna handia izanagatik humiltasuna eta hanka lurrean dituela erakutsi ez horrari da peloto jantiraka. Honek erakusten du gutxienez, bai Ineosek eta beste Alpezinek ere esprinta nahi dutela hemen bastira. Eta ibilbidea itoa, Alfontxo, etengabe gora eta behera, aldapa hundirik ez badago ere, atxeenerako tarte txikia izango dute gaurko etaponetan, eta hemen txari gara ikusten denak erropa soberan dutela. Pentzen ari dira, eguzki indarrean, temperatura aproposa, goizean hotz izan da inguru hauetan, orainia eguzkia bazterra gozatzen ari da. 2 minutuko atzerapena pelotoia hundionentzat, Golturreko 18ak hemen dira, esan dizuegu, talde gonbidatuak, Total, Burgos eta Euskal Herriko Caja Rural, Kenfarma eta Euskaltel Euskadi. Helmugan gainsaria ez ahaztu, eta tarteko esprinetan ere bai, helmugan etapa garaileak 10 segundo, bigarrenak 6, hirugarrenak 4, tarteko nubetan, aurreneko arentzat 3 segundo, bigarrenarentzat 2, hirugarrenarentzat 1, etapa hauetan
tarteko esperientako gainsariak, ba, iesaldikoek banatuko dituzte seguruenik, baina azkeneko etapan esaterako, azkeneko etapa, ohiko etapa beldurgarria da, eta dena jokuan izan da, erabakigarriak izan litezke, tarteko esperientako gainsari horiek ere. Bai, Fermin. Aurrera, Alfonso. Gurekin daukagu Neil Stephens, Bahraingo zuzenaria. Bueno, Neil, lehenengo eta behin, la primera pregunta, ¿cómo está Pello Bilbao? Pues estaba fastidiadillo. Ayer pues estaba un poco con unos flemas y tal, y ahí en casa también tiene alguno de familiar que está un poco jodido. Y él la verdad es que no se ha despertado muy bien. Entonces que hay que ir pasando el día de hoy, a ver si pasamos, el día más suave es el día de hoy, entonces que a ver si podemos estar luchando en esos días que viene o no, eso ya veremos al final. Es un varapalo esto, ¿eh? Es un varapalo, es un golpe. Es un golpe duro. Sí, desde luego, que tenemos a Mikel que está muy bien, pero tenemos Pello que no solo que está bien, que el recorrido le va un poco mejor que a Mikel. Pero bueno, entre todos a ver qué hay. Jaisten ari gara orain, momentutxo bat, jaitsira baten ari gara, elkarrezketa egiten, eta ia laiztara bukatuko dugu, jaitsira hau eta berarekin bat egiteko aukera daukagun, ia orain. Entonces, como es una cosa fuera de nuestro control, pues nada, estamos un poco a la expectativa, a ver qué va saliendo el día de hoy y sobre todo el día de mañana. Ahora, eskerrik asko, ti. Bai, aliste txarra. Pello gainera parte hartzen ari proba guztietan esango duke, lehiakorrik baldin bada, beradera lehiakorra. Lehen urtean lehiatu zituen astebeteko itzuli guztietan, batean ez beste guztietan aurreneko 10 postuetan izan zen. Eta posturi txerrena, salkapen nagusi batean 13. postuan sailkatu zen Pello Bilbao. Gaurkoz, astebeteko itzulietan munduan dagoen bermerik handienetarikoa da podiuna edo postu on bat lortzeko eta itzulian, eta Neil Stephensek esan du, itzuliko ibilbide berarentzat oso egokia zen, eta gainera beste kontu garrantzitsu bat Bahrain taldearentzat. Segurazki, antzeko aukerekin zituen, bi txirrendulari zituen bakarra, Bahrain taldea zen. Beste taldeek, talde buru bat daukate, Bahrainek Mikel Landaren eta Pello Bilbaoren aukerak balia zitzazken, eta horrek uste dut taldeari estrategiarako, taktika ausartetarako, bestek ez zuten baliabide bat ematen ziola. Aurreko larun batean lehiaketa jarrekin nuen martxan, aurreko larun batean galdetu nuen, Miguel Indurainek. Gaur egun bere izena daraman lasterketa hori zein urtetan irabazi zuen, eta zozketa egin dugu, eta irakusteko moduan garen, hala bada, izango duzu laster, zozketan etxe ondok emandako mailota eta kulotea pasoko dituen Ainitze Barandiaran, Badarriatik. Erantzun zuen, Ainitzek. 1987an irabazi zuen Miguel Indurainek. Nafarroako klasikoa. Euskalduna izan ziren. Podiumean. Miguel Indurain, Iñaki Gaston eta Fede Etxabe. Hori izan bezala. Nafarroako sari nagusian egin genuen galdera. Eta gaurko galdera ere prest daukagu. Astean zehar egunero. Egingo dizuegu galdera bat eta gero etxe ondoren erropa, banatuko dugu asmatzen duzuen onartean egingo dugun zozketa horretan. Eta ala dio, gaurko galderak. Aquí no es muy complicada, sería un tramo llano. Tenemos ahí la zona de desechos para tirar todo el tema de barritas y todo esto. Bueno, entzun dugu agindu hori, eta orain galdera egiteko moduan gara. Itzulian partaidetzari gehien duen ziklista zein da, 72. ekitaldia du aurten Euskal Herriko itzuliak, eta bada bat, guztien gainetik. Kopuru zoragarriarekin, eta aukerak, David Errabelin, Marino Lejarreta eta Samuel Sánchez. Egin zuen aukera, hartu parte lehiaketan eta esango dugu, zientzaten gaurko mailota eta kulotea. Eta errepidean sartuko gara, errepide ona, errepide zabala, eta errepidea bezain ona. Giroa berriz ere esan da, giro zoragarria baita ukago. Asteburu alamuduzkoa izan da Euskal Herrian, hotzetik gehiago izan dugu, gaur
Udaberri giro gozoa, hortxe Pello Bilbao. Hor da Gernikarra, iaz 6. bukatu zuen, iaz etapa irabazi zuen itzulian, esan dugu, pelote honetako gizonik erregularnetako bat badela, Pello Bilbao. Arnasa luzeko mutila, lehiakorra oso, lehiatzen den guztian emaitzak lortzen dituen mutila da Pello eta marka da. Txeko lasterketa horrela hasi beharra, egun bateko kontua den, buelta ematen nion gaur nola edo ala denbora galdu gabe amaitzen badu, beste egun bat izango dela pentsatu eta onera egiten duen. Gaurko profila, Bastida. Bastida. Eta gora eta bera, hor ez da gordekan kilometrorik. Eta pasirako mendatea opakoa izan da, Barrenetxea izan da buruan, beraz, Barrenetxea podiumean izango dugu, mendiko maiota jazteko. Ia mendate gehiago izango dira, ibilbidea duzera. Txomin Juaristi, Markina Semengo semea. Taldean ibili zen. Txomin Juaristi urte batzuk badara matzaia da Euskaltel Euskadirekin. Eta agerraldiak asko izan ditu Txomin Juaristi. Esaterako, aurten Arabiako 3. etapan eguneko iesaldian ibili zen. Talde batean Juaristi eta bere izan zen gainera egun hartan gehien inau zuena. Tarteko sprintak, beraentzat izan ziren, gero 25 kilometrora harrapatu zuten hor, irudietan dugun. Bizkaitarra. Eta azken etapan berriz ere iesaldi harrapatu zuen Txomin Juaristik, eta hau Barrenetxea da, Jon Barrenetxea. Ia zinduren sarian oso ondo ibilita gero, itzulirako hautatu izan. Venga, Txomin, oso ondo, Orain kontrolatu indarrak, daukagun errenta hori izango da, pelotoiak nahi duen bitartean, así que ondo jan, ondo edan, eta alik eta gehien irautea hor, Animo, mutin. Jorge Azantza, autotik, animo ematen Txomin Juaristiri. Agindu hietan, eta aurreko larun batean ere, Miguel Indurain sarian entzun genituen aginduetan, argi eta garbi gelditzen da iesaldi hauen eginkizuna zein izaten den. Txirrendulari gazteak iesaldian sartu, protagonismo pila bat lortu, baina gero aldi berean jakiten dute oso zail izango dutela euren helburua lortzea. Ahalik eta gehien irauteko agindu ematen diete, horrelako iesaldi apaletan sartzen diren txirrendulari. Beraz hor garbi dago, hemen gidoi adiatzita dagoela, iesaldi horiek beraien lekua izaten dute, eta lehendabiziko kolore emateko eginkizuna beraiena izaten da, baina gaur helmuga honetan eta ibilbidea kontutan hartuta eta ikusita pelotoi buruan talde handiek ze nolako intentzio erakutsi duten, esprinta saiestea hasierako iesaldietako protagonista bintzat ezinezko izango dute. Itzulian protagonista izana, Luis Leon Sánchez, urte honak zantzituen, itzulian ez ezik, maila handiko beste zenbait probetan ere bai, Frantziako turrean 4 etapa irabazitakoa da. Gaur egun ordeak amustuta dabil Luis Leon Sánchez. Eta iesaldian ez du aipatu, baina bi euskaldunekin doan Andaluziarrak itzuliko mendiko saria irabazi zuen iaz. Mendiko maiotarekin bukatu zuen lasterketa Cristian Rodríguezek. Barrenetxeak Andaluzian irabaziko zuen lehen urtean, Fermin. Beraz, ikusten da horrelako iesaldietan sartu, eta han eta hemen puntua garramazkatu, eta 2. mailako sari horietan jaioak direla, Barrenetxea zen Cristian Rodríguez. Eta pelotoia ikusten da ez dagoela jotzeko. Pelotoia gortxe mantendu nahi du, 2 minutuko tarte horri eutxi nahi dio, zala horrek gehi gora egin. Pelotoia gozo doa, pelotoia lasai doa, lehen da biziko postuetan ez da inolako sesiorik somatzen, Alpezinek eta Ineosek fundamentu pixka bat eman diote, pelotoia luze, baina abiadura ikusten ari gara izugarria ez da izaten ari, eta helmugarako 76 kilometroren faltan 3 kote batek 2 minutuko tarterekin nekez egin diezaioek burla pelotoia handi bati. 3 txirrendulari gutxi dira iesaldi luze bat burutzeko, normalean horrelako iesaldiek arrakasta lortzen duten kasuetan ere, 6, 7, 8 lagun eta maila honekoa izaten dira, eta orain dutena baino diferentzia handiagoarekin ibiltzen diren kasuetan erdiesten dute euren jomuga gainera.
dute, Bastidarako norantza, pasako dira. Hua izango den, inguru honetatik, pasako da pelotoia. Eta 3 lagun. Eta Cristian Rodríguezi buruz aipatzen aritu gara, hemen protagonista izan zela, hemen mendiko saria irabazi zuela, eta taldearekin gora berak izan zituen, esaterako iaz, Frantziako turrerako zerrendan zegoen, baina taldeak kanpoan utzi zuen, eta gero jakin genuen taldeak nonbait eskaintza bat egin ziola kontratua luzatzeko, eta berak ez zuela sinatu nahi izan, eta hori izan ote zen arrazoia Cristian Rodríguez turreko taldetik alde batera uzteko. Gaur egun Arkea Sansik taldean da Cristian Rodríguez. Iaz arte Total Energy taldean ibili zen Elegidoko igotzailea. Lehen urtean esan oso itzuli ona egin zuen. 3 ihesaldi harrapatu zituen, 3 egin zuen, Arrateko azkeneko etapan ere ihesaldien sartuta ibili zen eta horrelako etapa batean sartzeak bistan da, gero mendatetan aurreneko postuetan pasatzkero puntu sorta handi ematen du mendiko sarirako, eta aipatu duzu gure irabazi zuela, beraz aurten hainbeste ez, baina lehen urtean zurien asko. Seguimos por una zona llana, lo mismo, seguimos pasando suave, que al final el pelotón 2 minutos está controlando bien, así que nada, nosotros a gastar lo justo, Venga, muy bien, Jomba. Barrenetxearen zuzendaria, Barrenetxea ziklista indartsoa da, indarra handia duen mutila da. Jon Barrenetxeak ibileraz eta estiloz, Oier Lazkanoren ukitu bat badauka. Gorpuzkera ere bai. Bai, ibileraren estiloa antzekoa da, eta ura bezalaxe ordekan eta gizon indartsua, eta ura ere Caja taldean ibili, eta orain Movistaren pentsa aurreko asteazkenean. Flandrian Barrena klasikoan zer egin zuen atzo ez zuen sorterik izan, hankaz gora joan zen Oier Lazkano Flandriako turra hundian, eta ezin izan zuen proba amaitu. Baina Jon Barrenetxeak eta Oier Lazkanok bat egiten duten ezaugarri fisiko hori badute. Gihartsuak, potentzia handikoak, eta ordekan lanean beltz eta zintzo aritzen diren bi mutil dira. Afizionatu eta garaipen asko lortu zuen mutila da, Gamizkoa, juniorretan esaterako behasainen, premundiala irabazi zuen, Espainiako txapelduri izan zen Sorian, 2018an, 2019an, Gipuzkoan, Irunen eta Antzuolan irabazi zuen, 2020an Zumaian, Nafarroan bilatuetan Urretxun, Berritxun eta Valentziaga. Lortu zituen, asko irabazi zuen. Urte egin zituen, 23 urtepekotan Bakerekin, eta gero Caja Rural erregea taldera pasatzen. Eta urten, oraingoz agerraldirik egin gabezen gaur arte, Jon Barrenetxea. Dizuegu, Ibon Ruiz ere alegin du dela eguneko iesaldi harrapatzen, Gasteiztarrak iesaldi harrapatu zuen, Bienan amaitu zen etapan ibili zen Ibon Ruiz, Kenfarmako Arabarra. Logikoa da, normalean bai Caja Rural, bai Euskaltel, bai Burgos BH, zer esanik ez Kenfarma eta hoiek, horrelako iesaldiak harrapatzen ahalegindu beharrean dira. Euren zuzendariek talde horietan, guztietan, goizean talde bilera egiten dutenean agindu berbera emango diete. Ernegon, eguneko iesaldia harrapatzen ahalegindu, iesaldian sartu eta gero aldu zuen guztian iraun. Euren artean, halako lehia bat izaten da horretarako, eta txirrendulari maila ere antzekoa izanik, zuzendariek jartzen dieten eginkizunare berbera izaten da. Iesaldian sartu eta protagonismo modu horretan lortzea. Ander Okamigak Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean argi eta garbi esan du. Itzulian, Uelturreko talden aurrean burua nabarmentzea oso zaila da. Gure eginkizuna, iesaldiak harrapatzea da. Eta horregatik, eguna joan eta egun etorri, lehendabiziko kilometroetan gatz eta piper pixka bat jartzeko ahalegina talde horietako ordezkariek burutuko dute. Dira, kilometroak botatzen, eta errojoak bere horretan segitzen du, errojoak edo kronometroak kaso honetan. Idebazterrean jende gutxi, ingurua da, hau alakoa, inguruetan jende gutxi da.
Eta Ineos, gogoratu, Ineos Haiter duela, izan Haiter, gizon bizkorra da, sprinter polita da, ez da peto-petoietakoa, baina abiadura handia duen mutila da Haiter, eta esan dugu, Alpezinek, Quentin Hermansen aukera jokatuko duela seguruenik, ziklokrosean hain maila zoragarria ematen duen, urtea joan eta urtea etorri gainera, horri biltzen da. Van Aert eta Van der Poel ez dauden lasterketetan, buruan azaltzen da, normalean, garaipenaren jokoan, Quentin Hermans. Bitxikeria bat badu gainera, Fermin. Bai. Mathieu Van der Poelen taldekide izan, eta Van Aerten lagun mina. Aurrera, Alfontxo. Bai, lankideok, gurekin dugu, atzo Flandes irabazita gero, Pogačarrekin hemen da gaur, bertatik bertara itzulian Josan Fernández Machín. Bueno, Josan, primero, enhorabuena por la victoria de ayer, que fue impresionante. La verdad que sí, eskerrik asko. La verdad que una victoria épica, con un corredor único y una victoria que recordaremos muchos años por la forma y porque es un corredor que en principio parece que el ciclismo es especialización, donde los sprinters ganan sprint y donde los especialistas ganan en las clásicas, Tadej se defiende con ellos en su escenario. Una pregunta, ¿puede ganar los 5 monumentos? Con Tadej todo es posible. Y para Itzulia venís con la baja de Adam Yates y Ayuso. Bueno, el jefe del equipo será el líder. Me imagino que McNulty. La verdad que Yates tenía una caída fuerte después de Cataluña y Ayuso todavía no está para competir. Orain jaitxean gara momentu bat, bai, laizter izango gara berriz ere. Y bueno, aquí tenemos un equipo muy compacto y seamos protagonistas, aunque bueno, no tenemos, como dices tú, un líder específico, pero Brendon y Marc Soler están fuertes. Eskerrik asko. McNulty gerroju pegorik ez dauka, txarra McNulty dentzat. Eta Soler sasoiko dago. Eta Usabiaga, lehen gora eginez. Pogačar, aipatu dio, Alfontxo, Matxini. Eta Pogačarren inguruan, eta askotan izaten dugu kezka, gauzak, ez dakit, zuzenean ari garena, eta batez ere neurriz kanpo puztekoa, askotan izaten dugu. Irudipen hori, sentsazio hori horretan ari ote garen, baina gaur berriz ere atzokoa ikusi eta esango nuke, eta alde guztietan esaten ari direna. Historikoa izan zela atzo egin zuena, eta bai atzo neurtu xamar hili genuen geure tonua eta baina bai. Historikoa, ikaragarria enmarkatzeko zerbait izan zen, atzo, Pogačarrek utzi zuena. Uste dut gainera, Josan Fernández Matxinek aipatu duen hitz bat bialduz, gaur egungo txirrindularitza espezializatu honetan uste dut, garai batean baino meritu gehiago daukala Tadej Pogačar egiten ari denak. Hau da, espezializazioa hain muturrera eraman den kasu honetan, arbidetan hain espezialistak eta naturak doai hobeak eman dizkieten txirrindularien aurrean atzo irabazi zuen bezala irabazteak izugarrizko meritua dauka. Eta ez dakit hartzen garen, denborak horretan laguntzen du, Tadej Pogačar zer egiten ari den. Ze denboraldi hasiera daraman, turretan zer egin duen, ze adinarekin egin duen, nola jokatzen duen, lasterketari eta txirrindularitzari ze ekarpen egiten dion, eta badirudi bizikleta gainean jarri eta edozein ibilbide eta edozein lasterketari distira oso berezi ematen diola. Beraz, zerbait historikoa bizitzen ari gara, eta hori adierazten duen datu bat badago. Orain arte, Turra eta Flandriako Turra lotutako bi txirrindulari bakarrik izan dira ziklismoaren historia luze-luzean. Bera hirugarrena da, Luison Bobet eta Eddy Merckxen parean jar daiteken edozein lorpen historikotzat hartu behar da. Historikoa izango da, atzo zizuen bataz bestekoa. Eta bataz bestekoa gainera, atzokoa, ibilbide barruti berrikoa da. Lehengoa, esan liteke egokiagoa zela, bataz besteko handia egiteko. 2001 ezkero zegoen markakoa, 43,5koa, eta atzo 44 gorakoa utzi zuen Tadej Pogačar. Bera goresteko beste adibide bat jarriko genuke. Denboraldi hasieratik esaten ari gara, 6 txirrindularik oso gora egin dutela eta beste guztien aldean sekulako maila dutela. Roglic eta Benepul, Vinego eta Pogačar, Wout van Aert eta Mathieu van der Poel dira. Atera kontuak, 6 horietatik bestetara nolako aldea dagoen, atzo
Seikote horretan ere Pogačar are eta gehiago nabarmendu zen, ikusi Mathieu van der Poel nola utzi zen Oudekoaren moten. Are lehenago gelditua zegoen Wout van Aert. Hortik atera kontuak errendimenduari begiratuta, atzokoan esloveniar gazteak zer egin. Vamos al pelotón, kilómetro 95.3, paso estrecho. On vous rappelle pour le peloton, kilomètre 95,3, passage étroit. Be careful, narrow section at the kilometer 95.3. Hori, entzaten dut, jendea hartuko zela, baina lasterketa barruko irratia da. Antolatzaileek, auto guztiek, zer datorren, ze arrisku, iesaldiak ze diferentzia duena da. Lasterketa barruan gertatzen den informazioa zabaltzeko irratia. Hiru lagun eguneko iesaldieri eusteko ahalegin betean. Caja Rural, Euskaltel Euskadi eta Arkea Sanzik. Arkea Sanzik Golturreko taldea da gaur egun. Aurten sartu da Golturrean Arkea Sanzik. Besteak talde gonbidatuak, etxekoak, Euskaltel Euskadi eta Caja Rural. Caja Ruralek gizon egokia dauka gaurko etaparako Luis Aular, Venezuelarra, Rentation, ondo ibili da, errez ibili da. Baina, esan beharko dugu. Hala, Xabier, baina esan beharko dugu. Partaitza, Rentation, Garaipen guztiak ezin direzako berean jarri eta bigarren mailako lasterketa dela nabarmendu behar da. Baina, Luis Aular txirrendulari ausarta da, hemen dituen kontrarioak ere ez dira Golturreko beste zenbait probetan izango lituzkenak, horregatik uste dut, alde batetik bere buruarengan konfiantza izango du, garaipenak gure uste txikixamarra izanagatik ere txirrendulari bati, bi besoak jasotzeak eta aurkaria menderatzeak beti ematen dio segurtasuna eta konfiantza, eta Caja Rural taldeak ere uste dut astinduko duela Venezuelarra, eta horren bestez azken kilometroetan ikusiko dugun lehia ero horretan, Caja Ruralek badu ordezkari bat ibiltzeko modua eta uste dut izango duela alegina. Arrabida klasikoa eta Lentixoko bolta ditu irabazita urtean. Luis Aularrek. Portugalen iaz lortu zituen garaipen guztiak ere. Portugalgo egutegian lortu zituen Caja Ruralekin. Caja Rural taldean egintzuen debuta eta hor segitzen du. 2020 ezkeroztik. Luis Aular. Taldeak aurten lortu duten bi garaipenak berak emandakoak dira. Itzuliari ongi etorri emanez, zuziak piztuta. Zuziriak geroago piztuko dira pelotoian. Azken kilometroetan uste dut gaur esprintak izan ohi duen lehia bizi hori somatuko dugula. Orain pelotoia lasai eta errele bat txukun eta elkarri leku emanaz eta bat ere sesiorik gabe ikusten ari gara, begira zeinen gozo doa zen, inguruaz, parajeaz, erritmoaz, esportzuaz, denetaz gozatzen ari dira, ematen duena baino azkarrago dabiltza, baina txirrendulari hoientzat orain daramaten erritmoa oso da eramangarria, aparteko esfortzurik gabe eraman dezakete, euren askori berotu gabe eta pulsazioak erdin mailan edo dituztela, baina gero oso bestelako egoera ikusiko dugu. Adarrak hautsi beharrean, kokapena elkarri kenduz eta kokapen ona taldekidari soilik eman nahirik ibiliko dira, beraz gaur astebeteko itzulietan ez da oso sarritan ikusten men itzulian, ibilbideak normalean gora beratsuak izaten dira, baina esprintak izaten duen xarma eta tensio eta urduritasun hori biziko dugu azken kilometroetan. Errepide aldaketa egin dute, lehiaketaren berri eman behar dizuegu, lehiaketara joan aurretik, gaurko galderak ala dio, itzulian partaitzariek gehien izandako ziklista zein dugu, itzuliak gehienetan egin duen ziklistaren aukera egin behar duzue. Rebelin, Marino Lejarreta edota Samuel Sánchez. Eta hau esanik, iragarkintza tarte bat egingo dugu.
Y recordamos kilómetro 102 de carrera, zona de obras. Son 50 metros, zona de obras con estrechamiento. Très attention, kilomètre 102, zone de travaux, zone étroite, sera signalé. Be careful at the kilometer 102, works in the road. There will be signal with yellow flag. Aurtengo itzuliko aurreneko kilometroak oso ari dira egiten. Lasai goaz, lasai. Pelotoia oso dara mate. Izango da. Mugimendua, ez. Tokatara, zer. 3 lagun. 2 minutuko langa horixe mantentzea beste asmori gabe ikusten ari gara. Hori baino askote alde handiagoarekin ezagutu izan ditugu hirukote batzuen iesaldiak. Eta hori ere txirrindula izan aldatzen ari da. Eta hor Pello Bilbao ari gara ikusten. Pello Bilbao lehen ere esan dugu eta bakarren batek orain bat egin baldin badu erdi gaxorik dabilela. Eta lastima da Pello Bilbao bestela favorito nagusietako bat izan zitekeen garaipen edo podionaren lehian ibiltzeko berme izugarria da. Urten lehiatu dituen 3 probetan ere podion bat ezagutu zuen. Down Under itzulien etapa garaipena lortu zen, horixe da euskal txirrendulariek kulturren aurten oraingo zuten garaipen bakarra, berak Down Under itzulian lortutako etapa garaipena eta beste 2 itzulitan 4. postuan sailkatu zen. Ilusioz gainezka zetorren, ibilbidea ikuskatuta, Amorebietakoak bereziki ilusio aparta egiten zion Pello Bilbaori, baina osasuna lagunez badu beste helburu batzuk hartu beharko ditu, eta Neil Stephenslen zuzenean izan du Alfonso Arroyo lankideak, eta lehendabiziko etapa gozo hau nola pasatzen duen. Behar bada gorputzari egun batetik bestera buelta oso osorik ez du emango, baina gaurkoa pelotoian pasako balu horrek ere alako itxaropen bat piztuko lioke. Txirrendulari Bizkaitarrek. Ez du gora bera hundirik izan orain arte Pellok, esan dugu, gainera eta horrek erakusten du. Erakutsi duen lehiak eta maila proba guztietan erakutsi duela. Ez dela izan lasterketa batzuetan, sasoia doitzeko, kilometroak bilatu, erritmo hartu ez, parte hartu izan duen probetan beti lehiatu egin du. Garaipenaren jokon ibili da Pello Bilbao. Inor, erregularri balima da, Pello Bilbao da erregularri. Eta itzulia handietan ere bai, besteren meseetan aritu, eta Giroan 5garren, urtean 9garren, Italiak Giroan 2 aldiz gaina 5garren, 6garren ere egina da, atera kontuak zen olako maila duen. Eta aspaldiko partez, euskal txirrindulari bat uziko sailkapenean, aurreneko 10 postuetan, izan da aurten denboraldi hasieran Pello Bilbao hasiera zoragarri egin zuen, eta 5garren postuan sailkatu zen uziko sailkapenean, eta uziko sailkapena, ez dakien eritzat esan ezago, nalako erregulartasun sailkapen badela, lasterketa guztietan puntuak hartzen dituzte txirrendulariek, munduko 5garren txirrendularia izan da Pello Bilbao zenbait denboratan. 8garrenez ari da etxeko lasterketa egiten Pello. Aurreneko 10etan, 3 aldiz sartu da. 2018an 8garren, 2021an 6garren, iaz 5garren etapa irabazita. Eta demoraldiko 4garren itzulia du hau, dena esaten hasita. Daun egin zuen, zuga ipatu duzu bezala, gero Valentzia, urrena Emire Herrietako turra. Den urtean ere
gaur jokatzen ari den lurralde bereko etapa irabazi zuen, Amurriokoa, Arabakoa beraz. Hor, Pello Bilbao. Ondo ezik. Pello Bilbao... Bai. Ez dago Pello ez dago. Ez dago Pelloren lekua. Ez dago Pelloren lekua. Zardek irabazia dauka, gurpila eskintzeko. Bizikleta gainean ikusi eta denak postura berdintxuan ikusten dira, ibilbide gozoa, erritmo lasaia, baina barrutik zer eramango duen, Rosario eramango duen, hori norberak sentitzen du eta... Ba, eta etxan dagoena... Hori falta zaio, sentimentua azaltzea. Balio bezate hitz hauek, beraz, bere ondo ez hori guk ere adirazteko Fermin. Etxan dagoena, ikusten du, errez, oie, denak orku, baina jarrita errez bat. Eta pentsa, kikikeria bat aski da, atzean nabarmentzeko. Gai ez izateko, gainerakoen gurpilan irauteko. Erraz ikusten du bordeagu. Gaina bestea bezala xe, baina ze gorputzaldi daraman eta gorputzaldi horren ondorioz, seguraski, naiz eta temple handiko gizona, patxadatxua eta zentzuduna izanagatik, amorrazio puska batera izango du, bereziki itzulia prestatzen aritu, entramentuak, zainketak, motivazioa, arlo guztiak oso ondo zaintzen dituen txirrendularia da Pello Bilbao, teknika eta garaia, bere garai eta lasterketa kutxuna llegatu eta ezin erakutsi bera galduen guzti hori. Dagoela lasai alderdi horretatik bintzat Euskal Zaleek badakite eta Pello Bilbao zer den, zer izan daiteken eta denbora lagun erakutsiko du hori. Eta itzulian ezpada, ba... Esan beharrik, baina izango du. Beste itzordu handi bat, aurten, urtea bukatzerako, uztaila hasieran, etxe inguruan, Frantziako turra. Hemen bien bitartean, bi bizkaitar, Txomin Juaristi, Martina Semingo semea eta Jon Barrenetxea Kamizkoa. Tarteakoa, Andaluziarra Legidokoa. Cristian Rodríguez. Óscar Rodríguez, Óskarrez. Cristian Rodríguez. Baina beste Rodríguez Inioskoa, jaz protagonista izan. Mailabian eta paia bazizuen. Carlos Rodríguez. Parte hartzekoa zen, baina ez da. Ez da azkenean plap sartu dute. Bere ordez. Hor Mikel Landa, Bareñek orain, Pello Bilbao osatz espaldin bada izango duen lider bakarra. Itzulian bigarren postuen sailkatu da, bi etapa garaipen lortutako gizona. Aurten asko korritu du, gutxi izango dira Mikel Landa adina korritu dutenak, dagoeneko 4 itzulitan parte hartu du, erregular dabil, eta lasterketa honi zuko atera nahiko dio. Hori bai, ibilinen lekuan ikusi du, Roglic eta Benepul eta nola ibiltzen diren eta Katalunia amaitu ostean egindako adierazpenetan hitzak eta tonua nahikoa etxiak somatu nezkion berdin. Baina haiek ez dira hemen, beraz garaipenaren bidea bere estuan zertxo bait zabalago dagoela esan genetan. Egin dituen 4 itzuli horietan, aurreneko 10etan izan da. Demoraldi hasiera Valentzian izan zuen, Valentziako boltan, horrena Andaluzia egin zuen, bigarren, amaitu zuen Andaluzian, Tirreno Adriatikoan, 7. eta Kataluniako boltan, 5. eta Marsuler, iaz etapa garaipenaren lehian ibili zen, lehen aipatu dugun, Rodríguezek menderatu zen, Mailabiako iesaldi gogoangarrian, Marsuler sasoiko dago, Marsulerrek ordeak gora berak izaten ditu. Aurreneko 10etan egindakoa da, iaz bertan aurreneko 10etan, amaitu zen Euskal Herriko itzulia, etapa historia dela esango nuke ordeak, gauza guztien gainetik, nola eta ez duen, sailkapen nagusiko aurreneko postu hori, arramazkatzeko bete-beteko aukera bat ikusten, hau etapa izan morrilduko da. Eguna duenean, ia dozein gauza egiteko gai da eta horretan Euskal Herri izan da horren lekuko. Espainiako bueltan dituen garaipen biak, bata Lekun Berrin eta beste Bilbon lortu zuen. Garaipen oso gutxi duen txirrendularia da, baina lortzen duenean, sailkapen nagusia lehiatzen ari diren gizonak ere, menderatu egin ditzake. Romandian ere hori egin zuen, eta bere garaipen gehientsunak ibilbide gogorretan eta oso lan zaildua egin eta gero lortu izan ditu Marsulerrek. Kataluniako bolta 4. postuan amaitu du. Miguel Indurain sarian segurazki ibilbideak etzion ikeragarri lagundu. Arnasa oso luzeko txirrendularia da. Mendate luzeak behar ditu Marsulerrek, hemen luzexeagoak izango ditu, baina hemen ere egia da.
berak ez dituen ezaugarri batzuk gehiago sarituko dituela bereziki Amasa Bilabonako amaiera pikoak. Han beste erritmo aldaketa bat behar da, eta horren falta izan lezake Marsulerre, baina uste dut protagonista izango dela. Hemen alde du, halako talde bururik ez duela, guaek. Hemen adan jaitsi izan balitz, jakina izango zen, mesetan aritu beharko zuen, Magnalti hemen da, Brandon Magnalti hemen protagonista izan dako izuna, baina errojopekorik ez dago. Eta hori kalte. Kalte handia gainera Magnalti. Lehen urtean demoraldi hasiera askoz ere hobea egin zuen Estatu Batuarrak. Aurten uste dut, Pogačarren makulu nagusietako bat izan nahiko duela Estatu Batuarrak, eta horregatik bere prestaketa ere zertxo bai lasaitu egin dute, eta Magnalti gaurkoz ez nuke ez kirol mailaz, baizik eta oraintxe bertan daukan sasoi puntua zein den kontutan hartuta favorituen zerrendan oso goiko postuetan jarri. 2 minutu eta 20 segundo. Beraz, sokak lasterketa burukoen aldera egin du, azken tarte honetan. Mugarako 56, eta puntua garririk ez dago. Esprinak daude, Bastidan, hemen helmugatik pasatzean izango dute etapako aurreneko esprina gainsariarekin eta bigarrena guardian. Eta gero gainsaria etapa amaitzeko. Helmugan 16 eta 4 segundo izango dira etapako aurreneko 3 lagunentzat. Iesaldirako etapa aproposa. Ibilbidea aproposa batez ere. Iesaldia finkatu eta tarte hon batekin etapa egiteko. Eta iesaldia gaipatuta Tomas de Gent. Torkigu gogora Tomas de Gent. Era honetako ibilbideetan handiak egindakoa da. Ibilbide hautsi gora beratxuetan. Karagarek egindakoa da Tomas de Gent, eta gaur jakin dugu Xabier Lorendi beste hilabete geldi. Egin beharko duela Tomas de Gentek. Gomeria garentzat ere, azken denboraldi hauetan zerbait bere eginda dago, eta ark ere ahoz gora esan eta salatu izan du, azken urte hauetan asko ari dela sufritzen, eta lehengo patio edo errendimendu berbera eman eta koste egiten zaiola nabarmentzia. Horrek zer erakusten du txirrendularitzak gora egin duela azken urte hauetan, eta etorri den belaunaldi gazte indartsu lutxagabe honek sekulako maila erakusten duela, eta veterano zaharrentzat ez direla garairi onena. Paris nintzako azkenetan, erori eta ezkerreko eskumotorean ez zurren bat edo hautsita da, eta harriko zerelakoan zeuden, ebaketari gabe, ez da jarri, eta Romandian itzuliko da, Romandian pirilaren 25 hasiko da. Gauzak ondo, han izango da, Tomas de Gent, veteranoa. Eroria gainera uste dut, neurri batean, bera gala hartu zuen, berak eragindako izan ote zen, eta barkamena eskartu zuen Tomas de Gentek. Alderdi horretatik uste dut, bere ezaguna den gizatasuna eta humiltasuna erakutsi zuen. Eroriko esan da, ze izan zen atzokoa Flandrian bat baino gehiago izan ziren, baina bat ikaragarria baren Victoriusko matxilek, poloniarrak eragin zuena, ikaragarria izan zen. Eta denei barrakamena eskatzen ari omentzaile matxilek. Bai, marka utziko du horrek atzo egin zuena. Gainera batzuk... Urteko irudietako bat izango dela. Tamalez. Nola hartuta dagoen ikusita gainera. Eta egia da, egin zuena ez dago egiterik, debekauta dago gainera, eta horregatik kaleratu zuten, baina hori bera egin eta antzeko ondorioak izan gabe ere gertaera asko izan. Juaristi buruan, hauxe da llegaera. Juaristi pasada. Llegaera hauxe da, beraz, bueno, mendian barranetxa izan da, hemen esprin honetan, Txomin Juaristi, beste esprin badago oraindik, guardian urrekoa. Ben jorratzen ari ginen gai horri helduta, baten batzuk aipatu dute, haserre bizian gainera atzo lasterketatik kanporatzea bakarrik ez dela nahikoa. Baizik eta zigor eredugarri jarri behar zaiola, eta futbolean izaten dela txartel gorria, eta txartel gorriak partidutik alertzeaz gain urrengo partidu batzuetarako, edo beste zigorren jarri ezkero ondorengo partidu batzuk, zenbait kasutan norbait imin eman ezkero zigortzen dituztela, antzeko zerbait erabili beharko litzatekeela. Izan ere eroriaren ondorioz Tim Wellensek lepauzaia hautsia du, eta beste batzuek ere, hain larriak ez, baina ondorio handi xamarrak izango dituzte, eta ondorengo lasterketa batzuetan
korritu ezinak geldituko dira. Hori guztia eztabaidan dago, baina berriro diot. Ez zuen intentzio txarrarekin egin, sartu zen lekuan, lokatz toki bat egokitu zitzaion, eta kontroli gabe atera zen pelotoiaren kontra. Bere intentzio etzen hori inondik inora ere, eta segurazki orain lurra girenstea nahiko du berak bere burua, eta ea gutxienez irudiak, beste zigorri gabe ere balio duen, antzeko jokabide gehiagorik ez izateko eta txirrendulariek aurrena eurek beraien burua ere hobeto babesteko. Bai, Xavier, horren arira, azken urteetan, zibistazok eta zuk salatu dute, pelotoian, errespetua galtzen ari direla gazteak, jente guztia pelotoien txate handi bat arriskuruan jartzen, eta atzoko horren adibide izan zen. Eta nik uste dut denen artean hartu beharreko, hausnarketa baten ondorioz hartu beharreko erabaki bat behar dela. Esan bezala, azken urteetan pelotoia arriskuan jartzen dute hainbat eta hainbat jarrerek, eta atzokoa horren erakusle bat besterik ez da. Nik uste dut ondo diozula, denen artean hartu beharrekoa zeren txirrendulariek eurek askotan esaten dute, jokabide horiek zuzendariek eragindakoak izaten direla. Belarrira etengabe aritzen zaizkiela, zoazte aurrean, baten bat erdi parean edo ikusi ezkero hor gaizkizoaz aurrerako joan behar duzu eta horrek ere txirrendulari izugarrizko presioa egiten dira. Horregatik, batzuk zintzo jokatu, beste batzuk behar bada patxada gehiago hartu, eta beti ere aldamenekoaren segurtasuna bermatzeko ahaleginak aurrena beharko du. Bueno, pelotoia hemen da, Bastidako helmugan. Minutu eta 24 segundora pelotoia. Atzo minartako bestea Inoesko Turner da. Ezkerreko besoa utxita, errendiatu zen. Den Turner. Bai, esan dezagun, orain helmugatik pasatzen ari direla, baina gero beste norantzkoan etorriko direla. Muga ez dela norantzko honetan baizik eta Bastidera llegatu aurretik dagoen koskatxo bat genditu beharko dute, gero gainberatxo bat eta azkeneko 100 metrotan ikusiko dute helmugan ondakoen. Orain behera egiten ari direna, gero gora egingo dute, bai. Hauxe da Bastida. Gero ziztu herria. Bai, Alfonso? Ziztu bizian sartuko dira gero, baina helmugan, baina orain arte behintzat pelotoian lasaitasunan nagusi, ziklistak ere autoko zuzendariekin hizketan ikusi ditugu lasai, eta lasaitasun horretan ere aspaldiko partez Jani Moskon ikusteko parada izan dut, eta benetan Jani Moskonek azken urteetan egin duen berakada nabarmena izan da. Jani Moskon, Paris-Roubaix irabaztear izan zen orain urte pare bat, zulatu batek. Zituenan bere aukera guztiak bide bazterrean, baina bai, maila hundia erakustako mutila da, Jani Moskon, berezi xamarra, gero portaera salagarri izan zituen, Jani Moskonek, Astanarekin da, Astana bera dabil, triste, errukarri, Astana izan da, gaur egun, ez da ezer. Garaipen bakarrarekin aurten. Eta askoz gehiago irabazteko itxurarik eman ezin da gainera. Miguel Indurain sarian Luis Leon Sánchez maila honean ikusi genuen, baina urets izan zen, Javier Romok egindakoarekin batera mugimendu fundamentu pixka batekoa, bestela taldea halako zurrunbilo ezkor batean murgiltzen ari da, zurrunbilo horretatik ateratzea asko kostatzen da, eta hor ungenturik onena garaipena izan ohi da, eta horrelakotik aparte dabil. Ez talde hau, ez Jumbo Visma eta ez txirrendulari hori, binego Zulia eramateko favorito nagusietako bat, O Gran Caminon sailkapen nagusia eta bertako 3 etapa garaipenak, eta Paris-Nizan ipoi hartuta, arantza sartuta, hemen itzulian atera nahiko du, Paris-Nizan Pogačar eta Godi aurretik izan zituen, baina hemen uste dut, orain 2 urte, bigarren postuan amaitu eta gero, poska bat gora egin nahiko duela Ferre. Orain 2 urte, bigarren amaitu zuen, Roglic lanean arituta, iaz 6. izan zen. Azken sailkapenean. Bere aurreneko itzulia 2019an 32. bukatu zuen, orduan ere beste entzat lanean arituta gaur egun bera da talde buru. 26 urte eta Gran Camino hankabatekin irabazi ondoren Pogačar izan zuen parean besteak beste Paris-Nizan Godierean aurretik izan baitzuen azkenerako. 26 urteko Danimarkarra da azken turra irabaztakoa Jonas Vingegaard.
Arazoaren badu bizikletarekin Luis Leon Sánchezek. Lehen ere atzean ikusi dugu, eta horre pailari baimena eskatu, eta mekanikariak gorputz erdia begira nola kanpora atera eta ze arriskutan, gainbera horretan abiedura bizien gainera, eta pelotoian orain errelebo matekako garaian ere ikusten da abiedura bizitu egin dutela. Baina konpondu edo konpontzen ari zaizkio behintzat. Duen hori Luis Leon Sánchez iztabil eroso, zerbait sentitzen du, eta bat horrelako burutazio egin hasten denean, gura konpondu arteko honik ez duzaten. Eltzigora du zerbait. Eltzigora bidean da, orain, lasterketa, eta nagusia izango dute orain, Eltzigo, gero La Puebla aurrena, eta Guardian, etapako bigarren esprina. Pello Bilbao ez zaute den, orain txepasa elmugatu. Hemen Pello oiluak entzun ditugu. Eta Luis Leon Sánchez. Azkenean bizikleta bai. Aldagailuari katea mugitzeko agindu ematen zionean etzen behar bezala ibizen. Garapen oso luzea sartuak gelditu zaio, eta bizikleta aldaz erabaki dute. Horrelakoetan batzuetan, eta oraindik beta dagoela kontutan hartuta, eta pelotoia lasai xamar dabilela jakinda, batzuetan, ohiko bizikleta konpontzeko erabaki ere hartzen dute mekanikariek. Horregatik ikusi izan ditugu, behin baino gehiagotan, bizikleta birritan aldatzen. Ez bigarrengoak ere matxura izan duelako, baizik eta lehenagokoan nahiago izaten dutelako. Kontxo? Bai, azkarra sarringo digu, gurekin daukagu Jorge Santza. Bueno, Jorge, lehen golburua lortu zuen, lehen eguna eta lehen ihesaldian sartuta. Bai, hori da arratsaldean. Hori da gure helburu nagusiena, ez? Hor lehian sartzea aurretik, eta alba zen mendiko saria irabaztea hori zen gure nahia, baina, bueno, txirrindulari indartsuak aritu dira lehian hor eskapadan sartzeko, eta, bueno, ezin izan du, baina, bueno, hor presentzia izatearekin pozik gaude ere. Eskerrik asko. Lehenbineko aipatu dugu, Tur irabazle gehiago ere bat dira, Gan Bernal hemen da. Tur irabazleak hemen, zule irabaztakoak bat baino gehiago dira, Contador izan zen. Horietako bat, azken urteetan, Alberto Contador, Espainiarra, Rotxek ere bere garaian irabazi zuen, Euskal Herriko itzulia, Zumaian amaitu zen ekitaldia. Arantza duen bestea, Enric Mas da. Enric Mas, zer hori egintzen, lasterketa honetan. Hori eta mina hartuta ibili zen. Eta aurreneko 10etan bukatu bazuen ere, atzerapen handiarekin izan zen Enric Mas. 6. Zari da itzulia egiten Enric Mas. Arrateko etapa irabaztakoa da, lasterketa honetan. 2018an 6. amaitu zen urtean. Irabazin zuen Arraten, Quick Step taldean zen orduan, Enric Mas. Enric Mas Andaluzia egin du, horreneko itzuli Andaluzia izan du, eta bigarren eta azkena, honetorri horretik, Tirreno Adriatikoa, eta bietan, horrezko postuetan izan da. Andaluzian 5. eta Italiako bi itxasoak lotzen dituen lasterketan 6. Enric Mas azita dabilela esango nuke, Fermin. Nahiko txirrendulari hila, oso hotzana, eta behar bada berotasun handirik gabe izan da, baina lehengo urtean Espainiako bueltan eta denboraldi amaieran egindakoak egin eta gero uste dut beste indar bat hartu duela. Espainiako bueltan 2. postuan amaitzeak eta Ebenepoli zenbait egunetan mintzatura pixkat estutzen ahalegintzeak eta konfiantza mantzion eta gero zer esanik ez Emiliako giroa, noren aurretik eta Pogačar menderatuta hangailentzeak izugarrizko konfiantza mantzion, gero Lombardian 2. izan zen, Lombardian Pogačar gehiago izan zen, baina uste dut, geroztik Enric Mas eraldatu egin dela. Orain ausardia gehiago jokatzen du, jendeak eskatzen dion eraso horri ekiteko beldur gutxiago dauka, eta ez zait iruditzen txirrindulari batek soilik jendeak eskatzen dion horri erantzun behar dioni, baizik eta
berak dituen ezaugarriak kontutan hartuta, ahalik eta emaitzarik onena lortzeko bidea jarri beharko luke, baina uste dut zaleekin ere gehiago eta errazago egiten duela orain bat, eta bere buruarekin konfiantza gehiagoz jarduten duenez, uste dut jendearengana gehiago ailegatzen ari den txirrendularia dela, eta sailkapenetan joku handia eman dezakena, beti ere ibilbidea gogorra baldin bada, eta hori da itzuleren kasu. Zulo beltzean amiltzeko arriskuan izan zen Enrique Mas. Turrean ibilitzen bezala ibilita, erretiratu eta bazirudien, bainaz. Aldi amaira zoragarri egin zuen. Eta taldeak ordura arte zeraman joera edo dinamikare irauli egin zuen Enrique Masek. Eta taldea estu eta larri, kinkalarrien egon zen Worldtourreko mailari eutsi ez eutsi. Horrek ere etzion taldeari eta taldeko txirrendularien ere uste dut presio handia jarri zuela. Enrique Masek bideratu zuen neurri handi batean, eta uste dut orain taldea, bai astebeteko itzulietan, zein egun bateko probetan, itxura aldatuta dabilela eta askoz ere baikortasun handiagoarekin. Alfonso Arroyo ikusten da pelotoiak beste puntutxo bat, jarri diola abiadurari. Eta horren lekuko, bai, kronometroa erakusten ari zaigun, minutu terdiko aldea. Bai, tartea jaten ari da eta igartze azken kilometrotan sartzen ari garela, eta apurka bada ere, urduritasuna nagusitzen ari da, belarriak tente dituzte guztiek, eta benetan, hemendik aurrera, lasterketak beste abiada bat izango du, eta lehen aipatu dugu ere, egun guztian zehar, aurreko postuetan Ineos ikusi dugu, orain ez da horrela, baina horrek eman dit atentzioa, eguneko lehen kilometroetan, Ineos izan dela buruan, naiz eta orain ez joan. Ineos, izan ere izan jaiterrekin eta paliatzeko asmotan da, eta garaipena buru duela ari da lanean. Ineos Grenadiers, iazko itzule irabazi zuen gizonaren taldea. Daniel Felipe Martínez Kolonbiarra nagusitu zen iaz. Ez da irabazle amorratuetakoa Daniel Felipe Martínez tartean garaipen politak lortzen dituena da ordea. Kopuruz eta esango nuke ez duela sobera hundirik izan inoiz Daniel Felipe Martínezek bere garaian Dofine bat irabazi zuen. Roglic lidertzela erori eta erretiratuta. Baina, irabazteko antzegoen, turrean etapa bat irabazi zuen, iesaldi batean. Iaz itzulea irabazi zuen, halako protagonismorik izan gabe, ez galtzera korrituta. Iraun eta azkenean irabazi. Paris-Nizan ibili da Patxal, Paris-Nizan Patxal ibiltzearen arrazoiak ordea jakinak dira, erdigaixorik ibili da, batez ere bronkiotan eta arnasa behar bezala hartu ezinik, eta horren bestez hain goi mailako lasterketa batean sasoi bete-betean ezpaldin bat zaude, eta osasuna laguntzen ezpaldin badizu nekez eman dezakezu zure errendimendurik onena, beraz uste dut hemen itzulian Paris-Nizan baino hobeto ibil daitekela, eta esan duten ez behintzat osasuna berreskuratzen ari da, eta horregatik segura aski gainera Ineos taldeak duen taldeburua bera izango da, Egan Bernal eta horiek guztia berari laguntzeko daude, gaur etapa garaipena lortu nahi dute etan jaiterrekin, eta jaiter aurten oraindik esteinatu gabe dago, 24 urteko txirrendularia, lehen urtean 6 garaipen lortu zituen, 9 orain dela 2 urte, izatez garailea da, hemen dituen aurkariekin etan jaiterrek garaipena lortzeko aukera izan lezake, eta horrekin batera gero sailkapen nagusian eta Felipe Martínezen itxaropena dute. Bai, lankideok lehen esan duzue, Luis Leon Sánchezek bazuela arazoen eman bizikletarekin, orain txaldatu du bizikleta, Berriro, aipatu dugu, hori da. Eta aipatu dut, horregatik aipatu dut. Askotan, nahiago izaten dute, matxura konpondu eta norbera erosoago sentitzen den bizikleta hartzea ordezkoa baino. Eta hori egin du, lehen aldatu, eta nonbait aldagailuko hasierako bizikletan konpondu eta berriro urartu. Grupo de cabeza, párense en un lugar seguro o adelanten a la escapada. Gracias. Luis Leon Sánchez, gure parera iritsiko da, kotxe bere autoaren atzean jarri, alboan jarri, eta hor da, bizikleta aldatuta, Luis Leon Sánchez, eta aurki sartuko da pelotoian Espainiarra. Tartean ieslariak, Txomin Juaristi, Euskal Herrian, Ordiziako sari nagusian ibili zen 2018an, iesaldi erabakigarrian,
besteak beste Simon Yates sartu baitzen, Arkas Plaza, Irisarri, Barcelo, Trentin, Simon Yates, López Cozar, Rubio eta abar izan ziren, Pedrero, eta tartzen zen, Txomin Juaristi gero Simon Yatesek, batzizketan, jo eta garaipena bere ganatu zuen. Udaberriko klasikoan, 2019an, azken itzulian, seikote batean sartu zen, Txomin Juaristi, bizkarra antzen, berarekin batera. Eta iesaldia gehiago ere baditu, batez ere Espainialdean, bai Andaluzian, ala Burgosen. Ordizian esaterako 2008an mendiko saria irabazi zuen Txomin Juaristik. Ia zinduren sarian, negu giro gorriarekin eguneko iesaldian ibili zen, Barrenetxe aldamenean zuela. Gaur bezala, Barrenetxe eta Bizkarra taldekidea ere taldean izan zuen. Txomin Juaristik iaz, Lizarran, mendiko saria irabazi zuen, Lizarran Txomin Juaristik. Eta urten esan dugu, Arabiako 3. etapan harrapatu zela eguneko iesaldia. Minutura gerturatzen ari da kronoa. Hor lasterketa barruko irratiek ere agindu eman die, iesaldiko 3 txirrendulari atzetik zikoazen autoi aurrera egiteko. Diferentzia laburtu den seinale, hor arazorik izan ez dadin pelotoia aurrekoen gana gerturatzen denean, agindu hori eman dute eta ikusten da kilometroak gero eta gutxiego, diferentzia ere bai, eta aurrekoen asmoak pixkanaka asmorik onena bintzatu usatzen ari direla. Eta bikaina, Ineos taldeak hartu duen erabaki irmoa, Ineos taldea gainera azken urte hauetan, bereziki Bradley Wiggins, Geraint Thomas, Egan Bernal, Chris Froome nola ez, indartsuenak izan diren garaian honetan nabarmendu da, inoiz ez dute inolako konplexurik izan lasterketa hasi eta amaitu goitibera menderatzeko, eta orain ere aukera ikusten dutenean, nortasunez jokatzen badakitela erakusten ari dira, eta etan jaiterrengan duten konfiantza, berari ez ezik, pelotoi osoak ere ikus dezan, ze intentziorekin dabiltzan, hor ari dira egun osoan, beste Egan Bernal, horrendi mailarik onenetik urrun xamar, baina molontza lanean zintzo. Arabar, Errioxako errepideak, mahastiak, eskuinazker, eta hemen burua, hemen irukoa, horatu hasieran Ibon Ruiz, Gastiztarra alegin du dela eguneko iesaldi harrapatzen zenbait kilometro egin ditu. Hauek harrapatu ezin da, azkenean amore eman behar izan du, biderik egiten ez zuela ikusita. Ibon Ruiz, Kenfarmakoa. Kenfarmak honen bestez ez du gaur iesaldian inor. Totalek ere ez, eta beste talde konbidatuak ere ez, Burgos behatxek ere ez. Euskalduna beraz, hogeita pare bat eta protagonistak lehen da biziko kilometrotatik, batzuk aipatu ditugu, sailkapen nagusirako protagonista nagusi izan daitezkenak, lehen ere izandakoak, azken urte hauetan beti aurreneko 10etan Bizpahiru euskal txirrendulari izan dira, etapa garaipenak izan dira, lehen urtean urtira joan gabe Jon Izagirre 2. izan zen, Pello Bilbao 5. batak zein besteak etapa garaipena lortu zituzten, 2021 batean ere 3 sailkatu ziren aurreneko 10etan, orduan Alex Aranburuk eta Jon Izagirrek etapa garaipena lortu zuten, 2019 izan zen bikaina, Jon Izagirrek itzule irabazi zuenekoa, orduan ez zen etapa garaipenik izan, baina sari potoloa eramateak asebete zituen euskal zale eta txirrendularien nahi eta gogoak, eta 22 horietan batzuk sailkapen nagusi irabazteko, beste batzuk etapa garaipenaren ametxean, eta Txomin Juaristi eta Jon Barrenetxea edo Ibon Ruiz eta horiek denak bestelako eginkizun batzuetan, helburu apalagoekin, baina ikusten ari gara etxeko lasterketari gogotsuekin diotela euskal txirrendulariek eta euren arrastoa hasieratik utzi nahi izan dute. Mainoetan lasterketa burua eta minutura gerturatu da pelotoia. Zerua urdin. Eta temperatura proposa, bizikleta gainerako. Ez dago giro hobea eskatzerik. Eta lankideok eguraldi aparta eta ibilbidea klasiko bat egiteko aprobosa, Ibilbide zigizagatxuak,
gora bera, eta ingurune paregabea, benetan klasiko bat antolatzeko moduko parajea, Aldapa handiagoren basartu nahi izan ezkero, aukera badago hemen, inguru honetan. Urizarra eta hoietan agorda dezai, Fermin. Herrerare ez da aparte. Ondo aski gogorra sartu nahi izan ezkero. Hemen trafiko askorik ere ez da bazterretan eta alderdi horretatik beste zenbait lurraldetan baino baliabide errazagoak dira lasterketak antolatzeko. Minutoren lan gautsita, 57 segundo. Ja, aurki, ies egindako hiru txirrendulariek hauen arnas beroa garundoan sentituko dute. Berrikitak eta txantxak aurki amaituko dira. Orain urren hemen, Arabarre Errioxan itzulian, Orikako Albasinik irabazi zuen etapa, esprintan nagusi dut zen, Albasini, antzeko ibilbidea izan zuten, egun hartan ere, azken kilometroetan, talde hundi bat. Izan zen esprinaren jokoan, eta Albasinik izan ere itzulian, eta gero flash balonean izaten zuen urteko loraldia. Oso itzuliko gizona izan zen, Mikel Albasini. Alpezinek gizon bat jarri du eta berak segitzen du. Emanaldiarekin hasi garenean, gizon berak zen pelotoi buru horretan, Ineoskoekin tartekatuta, ez taldaketarik, Ineosek jende gehiago dauka, birekin ari da pasatzen Ineos, Alpezin dekeunin bakarrarekin. Eta aski izan da hori, ia 57 segundora gerturatu baita. Eta orain lana dago, 37 kilometro daude. Eta gora bera dezente, ibilbidean. Teknik gabe ari baitira, gora eta bera. Erritmo hautsia. Rekuperaziorako tarte txiki hautzen duen ibilbide gogaikarria dau. Indarra eskatzen duena hori bai. Eta aurreko hirukote horretan ere, indarrari begiratu ezkero askoz ere mutila handiagoak bi euskaldunak, Andaluziarraren gorpuzkera begiratu. Aipatu dugu lehen ere, lehen urtean itzulian 3 ihesaldi harrapatu zituela. Cristian Rodríguez txirrendulari txikia da arina. Igora luzetan eta txuku moldatzen dena, askotere gizon sendoagoak, ihartsuagoak, izar eta gerrizgorako enborrare astunagoa, txirrendulari honek, Jon Barrenetxeak. Hortekan ondo biltzeko ezaugarri aparta ditu gizon honek. Saiatua da gainera, gorputzez bakarrik ez, jokabidez ere, aproposak gaurkoa bezalako ibilbidetarako, eta Txomin Juaristiren inguruan ere antzeko hitzak esan genitzazke. Erreleboetan zintzo, gorputza erabat justu bitartean. Protagonista bilakatuta, euren ametsetako lasterketan. Cristian Rodríguez iazko itzulian protagonista izan zen, hasi Amurrioko etapako iesaldiarekin, mendiko maiota jantzi zuenan, Ibon Ruizik enduzion, bezperan Ibon Ruizik jantzi betzen dianan, eta gero ondorengo etapetan, ia mendiko sailkapena helburu zuela iesaldi guztietan ikusi genuen. Zamudioko etapan, talde hundi baten sartu zen, azken etapan, arraten amaitu zen etapan ere, eguneko iesaldian kilometro asko bintzituen, mendiko maiota ziurtatu zuen, eta etapa maieran, itzulia maieran, mendiko maiotarekin bera izan zen. Cristian Rodríguez, gainerakon Euskal Herrian, ez da asko azaldu, Espainiako bueltan, oizen etapa izan zen urtean, egun hartan ere eguneko iesaldian ibili zen. Lapa ahora. Venga, Barrene, seguimos ahí, ahora minuto y medio, se están acercando rápido, pero seguramente sigan controlando. Así que nada, con cabeza, y vamos para adelante, a ver qué lejos podemos llegar. Hor, Barrenetxea, Jon. Hogeita 5 segundo
Tarte asko laburtu erren, amore matetik urrun. Txirrendulariek hori oso barneratu edukate, oso berezkoa. Txipenetik aparta ibiltzea beti. Azken izerdi tanta bitartean itxaropenari eutxi eta hortzako restuduta gorputza min emateraino bihurritu eta lanean jarraitzea. Zuzendaria minutu esan dio. 20 segundos, ba? Hartuko lukete? Begibistan, bai, hartuko lukete. Ja, begibistan, bai. Pelotoia bai gozo dena kontrolpean duela, Jumbo Vismakoak ere hasi dira gertzen. Hauek orain... Bai, unea da. Bai, ez sprinterako inor daukatelako, eta hor bineko begira 3. postuan kokatuta, Rohan Denisen atzean jarrita, ja, orain hasten da hemen festa. Batzuk etapa garaipena, beste batzuk salkapen nagusian dituzten aukerak ondo babestuta eramateko lekurik seguruena pelotoi burua delakoan, eta horiek kalte txikiena bertan uzten dutelakoan, horrek eragiten du tensioa eta urduritasuna. Ja, ibilerari begiratuta ere, lehen askoz ere ibilera tenteagoa zuten, aerodinamikak etzakoan hainbesteko garrantzirik mantsoago zebiltzalako, orain ja, besoa gondo toloestuta ikusten dituzue, beste amorrazio batekin pedalkatzen ari dira, salian jarrita, eskuinetik ezkerrera, taldez talde, behar bezala antolatuta. Orain pelotaian sartuko dena atzetik etorrita, bizikletako aurreko gurpil aldatuta, Leknesun DSM-ko Norvegia gara da, zulatu egin du aurreko gurpila eta orain sartuko da DSM-ko Norvegia gara, igaz protagonista izan genuen, izaldi batean. Bai, itzulian protagonista eta gero demoralian zehar zeresan eman zuen Leknesunek oraingo zaurten ezer gutxi eman du. Eta bineko hemen duen taldea, urte guztian inguruan duen taldea da. Attila Walter aurten fitxatu duten Hungariako txapelduna, izan du aurreko probetan ere egin dituen itzulietan, San Omen, Krasvik, Rohan Denis, Birekin David, Jonas Bineko horneko erdi honetan. Frank Gerik, diseinatutako eraikin ezaguna. Hortxe inguruan. Arbasinik etapa garaipen lortutako helmuga. Gure bihurria, gaur bastidan izango duten amaieraren moduan. Helmuga baino lehentxeago, helmuga bere ezkutuan uzten zuen bihurgune bat. Eta beherantzako joera gainera, azken tarteak. Attention à la traversée El Fierro, virage droite-gauche en descendant. Be careful crossing El Fierro. Turn right-left at the downhill. Be careful, please, and tell your riders. Guardian dago, bigarren esprina, aurrenekoan Juaristi izan da, esprinean, mendian goratu, Barrenetxea izan dela buruan opakoan, baina guardia erazira llegatu bauek aurrean. Guardiarako horrein edozena bat kilometro geratzen baitira. Etxego, urrena, La Puebla. Deno, itzuliko aurreneko iesaldia, onaino, ekarri dute. Eta hasieratik garbi zeukan patua izan du. Baino lehenago amaitzea. Normalean, gertatzen den moduan, hori da legea. Pelotoiak txienez itxaropenerako eta protagonista bilakatzeko aukera uzten die modu horretan apalantzean jokatzen duten taldeei, baina gero bere legea ezarrena izaten du, inork ez du barkatzen, kulturreko lasterketa garrantzitsua da,
eta garaipenak nona ere garesti daudenez, pelotoiak ez du inori ez erropa. Hori ikusi dugu gaurko honetan. Diferentzia 3 minututik gora joan den arren, soka luzegi ez dute inoiz utzi, eta Ineosek, eta Alpecin taldeak, eta segura eskimendik aurrera beste batzuk ere agertuko direnez, pelotoia bere agintea, zapalkeria hundirik gabe, baina agintea erakutsiz. Aldapatxonera sufritzen ari dira, aurrean ibili direnak. Txomeko Aristi orantxe peloto iratu dute, eta berea beste biak. Cristian Rodríguez eta Jonba, lagunek ezagutzen duten moduan, Jon Barrenetxea. Eta profila ikusita ez du, atenalako hortasuni dagoenik, baina 3.000 metrotik gorako desnibela du, etapak. Bere errezean, 3.000 gorako desnibela. Bihar bestera bateko etapa izango du. Bihar Leitzan izango degunak amaiera, Bianatik abiatuko da etapa iaz, Leitza Biana izan genuen, bihar Biana Leitza izango da etapa. Eta etapako azken metateak, Arkiskil eta Saldias izango dira. Arkiskil, Gogorrek ez, baina guztia ja, beste profil bat. Saldias tentea, laburra. Gero amaitzeko Ezkurratik gora, Arkiskil, gozoagoa, baina luzea. Urpilan ere joan daiteken horietarikoa, eta bueno. Eta jaitxira izango da bihar, bizia, Leitzara. Bihurgune ezkutukorik eta ez du, baina bihurgune asko, erraitxurakoak, eta baketzen batek abilezia ona izan ezkero, eta arriskatu ezkero, segundutxo batzuen lapurreta egiteko moduko jaitxiera da. Pasakabitik Leitzarakoa. Eta hor segitzen dute Cristian Rodríguezek eta Jon Barrenetxeak. Harrapa gaitzatela, esan dute. Ez du hankaltzako, Paristik hankaltzatu, baina Mahastiak eguzkipean gozo. Baita pelotoia, gozo pelotoia. Eta etapa zorionez garbi doa. Inolako gora berari gabe. Eta hemendik helmugara bitartean ez dadila izan. Unerik arriskutsuen horretarako hemendik aurrerako izango da. Tensioa eta urduritasuna handituko da. On a presque rattrapé les échappées, sont quelques mètres devant. À partir de là, on va tourner à gauche. On va voir un petit peu du vent dans la colle. Et après, on va voir un autre changement de direction. On va faire un gauche. Et après, un autre gauche un petit peu plus tard. Je vous tiens informé. Mais pour l'instant, oui, tout va bien. On se place bien. Allez. Miguel Fernández Kofisko zuzendaria, aurrerakoaren berri ematen. Eta ondo kokatuta joateko hartaraziz. Bideren olakoa, eta bere txirrendulariak, non ikusi nahi dituen agindu eman die, argi eta garbi. Hemen berre italiarra. Zulatuta dara mala. Buru atzera giratuta ikusi dugunean, esan dugu autoaren beharrean da, badu zerbait. Hau, zaikapen nagusirako xampusen dute, Kleman xampusen. Horreneko 10etan amaitzea mundia ingo luke xampusenek. Pelotoia lasai, iesaldi harrapatuta, eskuin ezker, zabal jarrita. Eta saikapen nagusiko gizonen taldeak hor, buruan. Bai, Alfonso. Bai, gaur Txomin Jaguaristik saria izango du. Saiatoren saria emango ditolako gaur, eta beraz, podiumera joko da Markinarra. Bueno, orain guardian dago, esprina. Hor, 3 segundo daude aurrenekoarentzat, 2 bigarrenarentzat segundoa, 3garrenarentzat. Eta nagusikoen asmoetako bat, hori izango da orain hor, aurrean joateko. Hor Jaiko alula taldeko gizonak ere bai, nola ez? Simon Yatesen aukera babestu, Simon Yates 4. egina da, Paris-Nizan. Beraz, hemen zertxo baito betuko balu,
podin hor izango luke, eta podineko lehen da biziko postua izango du berak segurazki buruan, eta helburutzat. Paris izan laugarren, Daunen, bigarren, bi itzuli egin ditu, hau hirugarren itzulia du. Hortengo denboraldian Simon Yatesek Daunen etapa bat irabazi zuen. Eta Pello pelotoian dugu. Simon Yatesek, bosgarren itzulia du hau. Simon Yates, hiru hundietan etapak irabaztakoa da. Eta hundi bat irabaztakoa, Italiako Giro irabaztakoa da. Italiako Giro, Espainiako Vuelta irabaztakoa da, Simon Yates. Giro irabaztear izan dakoa. Itzulien posturik onena, bosgarrena. Eta etapei dagokionez onena, Arraten, hirugarrena, lortu zuen. 2015 urtean. Bosgarren egintzen urtean, ez zuzen. Victor Rodríguez, Bauke Molema, hemen den Bauke Molema, eta ondoren sailkatu zen bera hirugarren. Bauke Molema egipatuta, altuerako konzentrazio eginda etorri da, batzuk altueratik jetxi berritan ere maila hona ematen dute, beste batzuk egokitze prozesu luzeagoa behar dute, arnasa luzeko txirrendulari da Molema, baina Trek Segafredo seguraski hemen eta Miguel Indurain sarian ere ikusi genuen, pedal kolperi zorrotzena duen gizona, Daniar gaztea izango da. Matias Eskilmose. Amargarren itzulia du Bauke Molemak. Goan izango duzu oinatien. Xavier, Bauke Molema, oinatin amaitu zen ekitaldian, erlojupekoan, nola ibili zen, Bauke Molemak horrezko postua baditu, hirugarren bukatu zen urteatan. 2012ko itzulia izan zen ura. Geroztik, horrenko hamarretan 2018koan sartu zen. Oinatin erlojoren kontrako saioan, bigarren postuan sailkatu zen Bauke Molema, Samuel Sánchezen atzetik. Liburu Irenslea, Bauke Molema. Hori du bizikletaz gain zaletasun izugarria. Be careful at Puebla de la Barca at the kilometer 136.3. Speed bump narrow section and turns at the downhill. Bibideak dituen biurrikeriaz hortaraziz azterketa barruko irratia. Zazpi kilometro barru, Guardian Esprina. Esportuari dagokionez neurri hartuta. Inork ez du errimo izugarri bizitu nahi. Pake-pakean doaz. Mendik ematen duena baina errimo biziagoen segurazki. Txirrendularien bizikleta gaineko posturari begiratuta ala ikusten da, baina oraindik amorrazio gehiago pedalkatzeko gaitasunak gordean dutela. Kokapen ona hartu eta denak konforme doazela ematen. Bide ere zabal. Norbaitek erritmo bizitu ezkero zer etor dakieken ere badakite, arrisku handiagoa izango litzateke. Beraz, oraingoz, azken 25 kilometroetan sartzea modu baketsuan ari direko hartzen. Parteko tensio urturitasun, mugimendu baldarria. Education gutxi aipatu dugu, Education Fest talde politarekin da, Education Fest Carapaz, Chávez eta Uranekin da. Education Fest Juan Magarateren talde Amador ere hor da, Caicedo, Ekin eta Kudus talde osatuz. Miguel Indurain sarian lan handi egin zuten, gero sari tikian.
baina Karapazek egingo duena uste dut gora egingo duela, pixkanaka ala ari da egiten, Kataluniaren aldean oso ondo ibiltzen aurreko larun batean Miguel Induren sarian, garaipenaren leian eta Johnny Fegrek onenen taldetxoa eraulen gora astindu zuenean ere zenbaitunetan behintzat oso ondo erantzun zuen, eta orduan ez bezala eta begira hor bitxia da. Orduan, Miguel Induren sarian, Karapazen gurpilean ibilitzen Txabez. Gaur, postuak aldatu egin dituzte. Eta hori esanguratsuko dela esango nuke. Nik egingo nuken irakurketa da, Karapaz dela, Education First taldeak segurazki itzulia lehiatzeko konfiantzak gehien duen gizona. Karapazak hau bigarren itzulia du. Bi urteko 19. amaitu zuen, Roglic eta Pogačar lehia bizian izan ziren itzuli hartan, Karapaz 19. sailkatu zen. Kataluniako bolta eginda etorri da, 51. izan da bolta. Iesaldietan mugitu da, iesaldietan kalitatezko kilometroak pilatu nahi izan dituela esan berri du Richard Carapazek. Aurten bere herrialdeko txapelketa irabazta da Carapaz. Eta arnasa luzeko mutila da, itzuli handietako gizona da Richard Carapaz. Turren ez du asmatu rengoz. Turren ez da partibili, baina giroan eta bueltan bai. Etapa garaipenak, Italiako giro bat. Ekuadorgoa, Richard Carapaz. Segurazki turrerako fitxatu dute, turrean zerbait handi egin dezakelakoan, den ere gogoan hartu da, orain dela 2 urte 3. postuan podium ezagutu zuela, eta orain segurazki Jonathan Bautersek konfiantza hori eman airik fitxatu zuen Education First talderako Ineos taldetik, eta berak Education First taldean ere askatasun gehiago ikusiko dio bere buruari Ineos taldean. Bueno, elmugarako 25 kilometro eta pelotoia bil egin da. Artaldea bailitzan. Errepidearen zabalera guztia hartuta. Guardiako esprinaren aitzakian bakarra mugituko dola, esango nuke. Zuziren nork piztuko egongo dira. Bizkarratzean. Gaur da Pello Birau, European sartuko da orain. Gernikarra. Egun gogorra izaz, Bai. Eta gaitzerdi Alfontxo. Etapa lasai gola. Gaitzerdi. Bai hoxe. Gaur segurazki ibilbideak mendate luzeagorik edo eskaini izan balu azken kilometrotan Pello Bilbao erabat jokoz kanpo geldituko zateken. Eta bate daki oraindik azken kilometrotan izango den mugimenduaren ondorioz nola erantzun ahalko duen bere gorputza. Erne. Leku hartzera. Aldekinen gana gerturatzera Marsuler da hori. Eta salian antolatuta joaten dira eta uste dut mugimendu hori horregatik egin duela, bakean ia baimen askatuz, Katalunia. Bakean doaz, elkarri daraman hildoa errespetatuz. Izaten da hori, baina aztarrik handiago azken kilometroetan pelotoi buruan. Baina hemen lehen eraipatu dugu, punta-puntako esprinterrik ez dago. Eta hau da, favoritoetako bat. Eta Haiter. Horten garaipenik ez du, baina aurreko urtetan gaztea izanagatik ere, maila benetan bikaina erakutsi izan duten urtean, 6 garaipen lortu zituen eta Haiterrek. Orain dela 2 urte, are gehiago, 9. Britania hundia azkeneko 10-15 urte hauetan izaten ari den loraldiaren beste loreetako bada, eta Haiter. Bai, Irinoan, ala etorkizunekoen turrean, etapak irabazitakoa, klasikoak, arbietako klasikoak irabazitako da, junior mailan, Kurne, Brusela Kurne eta Henry Bergen. Eta naia gazteago bat ere badauka, Haiterrek. Haiter, 21 urtekoa, lehen urtean Girinoa irabazi zuen gizona, Girinoa eta bertako 2 etapa. Handiak egindakoa da.
eta Haiter. Eta urten bertan, berriki jokatu den Kopi Bartali astean, 5. postuan selketua. Erlojoaren kontra eroso ondo ibiltzen da, honen anaiari buruz ari gara orain, Leo Haiter. Lies Baston Lies irabatitakoa, eta birritan, erlojoaren kontrako saioan Britaniako denendiko txapelduna izana. Urtean gainera, ikaragarria egin zuen Girinuan, benetan ikaragarria, etapa bat irabazitzenean, 5.000 metro metatuko etapa izan zuten, beste Mortirolo, Tonale, Aprika, gainditu zituzten. Mortirolon 2 minutuko atzerapena zuen, eta gero helmugan, bigarren izan zen txirrendulariari, ia 5 minutu atera zizkion Leo Haiterrek, eta bigarrena etzen edon horri izan. Egur eski etorkizunen askotan aipatu beharko dugun, eta hemen itzulean dabilen Romain Gregoire, Grupama taldeko Frantziar arrobiko arribitxietako bat izan zen, eta ari 5 minutu atera zizkionerako pentsa zen maila duen Leo Haiterrek. Eta Haiter gaur favorito den gizon honen, 5 dosalaren anaia gazteak. Pelotoi honetan garaipenik gehien duena, honetan Jonas Bineko da. Aurtengo denboraldian lau ditu Danimarkarrak. Eta urrena Rui Costa dago, Xavier, eta Rui Costa berpiztua, esan beharko dugu aspaldian ondo itzalean ibili da eta zer da, eta urtean loraldi ikusgarria harrapatu du, talde aldaketa egitearekin bat. Nik uste dut, aipatu beharreko beste gizonetako badela. Abiaduraz behar bada ez da lehen aipatutako hoien pare jartzekoa, baina zakur zaharra da, badaki nola jokatu, bere buruari oso ondo ateratzen dio daukan fruitua, eta urten 2 garaipen lortuta, konfiantza bikainarekin dabil. Eta garaipenak adinako balioa duela esango nuke, Estrade Bianchen lortu zuen 4. postua. Beraz, Rui Costak ez dauka inori ez erakutsi beharrik, talde bulturreko izanagatik Intermarché taldean nor badela sentitzen du, lehen UAen besteren morrontza lanean ibili behar izaten zuen azken urteetan zertxo bait bera eginda zegoelako, baina orain berriro ere burua tentetu du eta Rui Costak hazioa ia edozein lekutan egin zain. Hemen zaldaketarik eta guardiako esprina antxekertu dago, kilometro bat geratzen zaila. Ja guardia inguruan da lasterketa. Pelotoia bilbil eginda, pelotoia bat eginda itzuliko aurruneko etapa dau, Gasteiz eta Bastida artean jokoan den etapa. 165 kilometroko etapa. Eskuin eta ezker nola begiratzen duten. Ea norbaitek errimu hautsiko. Grupama taldekoak ere Godirekin, Erne, Godi. Paris-Nizan 2. postuan sailkatu da. Frantziar eskalatzailea. Nortasun handia duen gizona da. Eta maila bikaina, errimu aldaketa bizi-bizia duena. Ibilbidea, itzuli honetako ibilbidea, berarentzat egokia dela esango nuke. Eta Paris-Nizan, Pogačar eta Binegoren artean 2. postuan lortu izanak sekulako konfiantza, sekulako bultzada eman diola. Hemen Luke Plap, Australiako txapelduna. Buru-buruan jarrita, igore txonetan. Ja, orain, errimua bizitzeko erabaki hartu du. Ineos taldeak. Carapaz bere kabuzari da burura gerturatzen. Rohan Dennis, errimua estutzen, Binego gurpilan duela. Ondoren, Grupamakoak. Beraz, asmoa dago, Godi gero. Gainsarien garrantzia usaintzen dute. Txapelduna handia izana Rohan Dennis bere azken urtean, goratu. Eta 3 segundo leian, 3 segundo. Ia zeinek jasotzen dituen 3 segundoiek. Errimo oso bizia eta aldapa itoa aritzaia egiten. Bakarren bat itotzen ari da behintzat. Ederki luzatu da. Daniel Felipe Martínez ere bai, lehiarako dago. Favorito asko daude lehen da biziko postuan. Rohan Denisen gurpilean, Binegoaren gurpilean, Daniel Felipe Martínez, Godi ere hortxe da, Marsuler ere aurreatu nahirik. Eta begiramen Daniel Felipe Martínez esprinta bera bideratzen ari da orain. Berak hartu nahi ditu 3 segunduak. Binego bigarren. Binego Daniel Felipe. Ja, Daniel Felipe. Bat zenbakiduna, iaz mailot horiarekin amaitu zen gizona bera. Une honetan, favoriten artean. Binego eta Suler gero.
eta sprint horretan zulotxo egin dute. Orain ailegatu da Godi, Carapaz ere ez dabil aparte, eta haiek aurrean esprintatzen eta pelotoiaren atzealdean lehen lanen aritu diren batzuk, beste Egan Bernal, orain justu. Guardiako aldapatxe horrek denolako astindu eman dion pelotoiari. Hemendik helmugara bitarten ez da orain segurazki berreketarik izango, naiz eta orain aldapa heisten ari diren honetan, Kanedanerako eta pelotoia berriro biltzeko baliatzen ari diren. Joni Izagirre Kofidi taldeko txirrendulari ere sartu da hor, lehen da biziko postuetan badazpada aurkariak non norberakan behar baitu. Eta Carapaz ere bai, aurrean da. Grupamakoak orain jarraipen ematen. Grupama jarraipen eman nahi dio. Sakabanak eta pixka bat izan da, eta begira Grupamakoak segurazki zuzendariak ala aginduta, atzera begira, atzean favoritorik segurazki etzen geldituko, baina badazpada behintzat, jarraipen eman ezkero beti ere lehen da biziko postuatan euren taldeburua duen kokapena errazago ziurtatzen da. Grupama sailkapen nagusian Godirekin da, hor Armirela saltu da, Gregoire ere bai, hauek esprinerako, beno, konten Paixer, hainbeste modatzen den gizona da, Paixer. Eta orain denak ari dira pasatzen. Aita egita txikia ere, Gide Schelling du, horak, segurazki hemen intentziorik onena izango duen gizona, Gide Schelling, klasikoetan eta ondo biltzeko moduko txirrendularia, Kataluniako boltan, 3 sprint izan dira, hango pitan 3. postuan sailkatu zen, baina hanga aurkaririk ez du hemen. Hori pentsatuko du bere baitan. Batzuk eskuinetik, beste batzuk ezkerretik. Baina ez dago alako jorik, eta uste dut... Orain lasaitzen ari dira berriro. Uste dut, ja, den egontzat ematen dutela, eta pagamaiera esprinan behar duela. Pelotoian detena, atzean geratu direnak, besteak beste, Egan Bernal, atzean geratu da. Egan Bernal, Brandon Rivera taldekidearekin geratu da atzean. Bere beste taldekide batzuk, Jonathan Castroviejo ezkerraldean, Luke Plapp, Australiako txapelduna gurpilean duela, ordoaz pelotoi buruan. Begira zenbat etzaten den, Jonathan Castroviejo, getxoztarra, beratzean burua tente, erraz ikusten da. Hain ibiltzen baita, makurtuta, eskutatuta, Jonathan Castroviejo. Fraile, bera ere hor da, euren buruan. Zainketa dago errezeloa, elkarri begiratuz, mugimendu asko, burua eskuin ezker, txirrendulari asko, ari gara... Zabalera guztia hartuta, eta errepide zabala da. Gainberari orain, muñotxo batek hartu dio tartea. Lehen izpide izan dugun gizona hor. Eskuinaldean irudien ezkerretan, Rui Costa Portugaldarra. Suitzako itzulia, lurra irutan irabaztako gizona. Suitzan bizi baita. Vale, boys, we are approaching the last 10 Ks of the stage. We saw the last 5 Ks of this finish, so you know we have headwind and it's uphill, so don't go too early. Keep the position and keep the timing as we said in the meeting. All good. Mantendu kokapena eta babestean iraun. Aizea kontra dutela eta goizegi ez joatzeko agindu emanaz eta aholku emanaz Markel Irizar taldekidei. Terrekeko gizona sailkapen nagusirako Matias Esquielmose markargaztea da. Eta gaur Jona Berasturik izango du aukeratxoa. Jona Berasturi gau bigarren denboralde du. Trek Segafredon kulturrean da. Jona Berasturi sprinter polita da, Jona Berasturi. Garaipen batzuk baditu Jona Berasturi. Eta denak sprintean lortako baditu Berasturi. Eta horrelako aukera, etxeko errepidetan horrelako aukera Worldtourreko lasterketa bat irabazteko, ez du askotan izango Berasturi. Ez eta itzuli honek
gaur eskainiko diona izango du bakarra. Bihartik aurrera beste eginkizun batzu bete beharko ditu. Alduen neurrian taldekidei babes ematea bereziki eta beharra izan ezkero pelotoian lan egitea alduen neurrian. Igoretan beste sprinterrek bezala sufritu egiten du. Sprinter batentzat ibilbide gaiztoko lasterketa gogorra da itzulia. Hori da, sprinter gehiago ez izatearen arrazoia. Aukera oso murritzak izaten dituzte. Eta inor alferrikako esportzurik egiteko ez dagoenez sprinterren zerrenda utxik dago, sprinter petoena behintzat. Horregatik, aipatu behar dira gizon azkarrak. Sprinter peto izan gabe ere, talde txikietan eta ibilbide gora beratsuetan abiadura puntu ona izanik, gailendu daitezken gizonak aipatzen ari gara. Eta Jaiter, Alex Aramburu, De Schelling, Luis Aular, Quentin Hermans, Rui Costa, Andrea Baioli, Andrea Vendram. Taldez talde, elkarren ondoan. Taldekide bat ondoan izateak, beti ere babesean, atzean, ondoan nor daunkan jakin da, mugimendu baldarren bat egin behar izan ezkero ere, erreparo gehiago izaten baitu. Liderraren ingurura egitea mugimendu hori, alde neurrian hori saiestu nahi izaten dute. Aurkaria izan ezkero, ez hainbesteko begirunerik izaten, eta horregatik, gehien bat, denak taldean, elkarren inguruan ibiltzen dira, ezer gertatuta ere kalterik ez eragiteko. Hor Jon Aberasturi, 152 dosara, dena ipatu duguna. Taldekide gero zulo horretatik atera eta saiatuko dira. Taldekideak aurrera ondo kokatuta eramaten, abiadura puntua erakustezan, helmugan, albali madalen postuarekin. Kontran izatea da, seguraski modu honetan joateren arrazoi nagusietako bat. Izea kontran denean lan egiten duenak sekulako esportzua egin beharra dauka, babesen denoak sekulako abantaila, eta horregatik, alter lan horretan aritzeak konturik ez duenez, zuhurtziaz ari dira jokatzen. Horakoak ere agertu dira, De Schelling, beraien sprinterra. Anton Paltzer ari da orain, errelebo amaten. Badu bereizgarri bat txirrindulari horrek. Baut bana ertek bezala, behirak bere kaskoari. Babesle berbera dute, ziklokosean, Tom Pitcockek ere eramaten duena. Balzer, eskitik ailegatuko gizona da. Eta eskian zuen babesle hori, txirrindularitzara, kaskoaren bitartez eraman du. Baina berak espreski beretzat, ez talde osoarentzat. Mendiko eskian lorpen handiak lortutakoa da, egindakoa da. Anton Paltzer. Hemen helmuga inguruan adarrak eta begiratu eta ez du ematen alako zerik dabilenik dena geldi dago. Banderatxo batzuk, begira Fermin, mugitu onuntza pixka bat. Banderatxo batzuk, hor... Tartean dauden banderatxoiek adarrak bintzat. Adarrak geldik. Banderatxoak lehen mugitzen zirenak, orain, geldirik. Eta bine inguruan helikopterorik, Eta bilena izeak mugitutakoa da. Baina orain geldirik. Orain, minutu bat. Soitu ateratzeko moduko dantza txikia zeukaten. Orain aldapa bera. Beste tartitxo bat aldapa bera. Berriz ere laster izango dira gora.
Orain hemendi Bastidarainokoan gehiena aldapa bera izango dute. Azkarra, inguru azkarra dago. Bai, eta gero bukaeran berriz ere, gorantza. Aldapatxoa dagoenean ere abiadura handian harrapatzen du, aldapatxoa bera motza, eta ia inertzia zigotzeko modukoa da, orain bezala. Horria 65-70 kilometro orduko abiaduran jaitsi dira, eta aldapatxoa kasi hortxe amaituko da, eta etorriteko inertziarekin aparteko esportzurekin gabe abiadura handian pasatzeko modukoa. Bastidan aurrenekoz, amaituko da itzuliko etapa bat. Eta bihar gauza bera izango da Leitzan. Aurrenekoz izango da itzulia Leitzan. Helmuga, iazirtere izan zen Leitzan. Hau egontzat eman dute. Vamos, Jesús, chava. Hoy tenemos que intentarlo, ¿eh? Ya habéis visto los últimos 4 kilómetros en contrameta, ¿eh? Habéis visto que va picando para arriba, se va a hacer duro. Tenemos que intentar ir ahí con un puntito de cadencia, ¿eh? Para llegar fuerte a esos 300 últimos metros e intentar hacerlo bien, ¿eh? Ya veis que aquí hay gente muy buena, como puede ser Fraile, tenemos que intentar estar cerca de él. Y venga, una referencia tenemos que tener. Yo creo que él es buena rueda. Vamos a intentar estar cerca. Y venga, con 2 cojones tenemos que hacerlo, ¿eh? Venga, va, chavales, ánimo, ¿eh? Guk ez dakigu zerri badaki. Zaldibargo zuzendariak Fraileren gorpia ona izan litekela esan die bere mutilei. Omar Fraile, Ineosko Santurtziko etapa diseinatu duena, hain zuzen. Zerbada iritzita egongo da, gu ez bezala, ni ez bezala bintzat berdin, eta Jaiterrek baino, Omar Frailek disputatu nahiko duela etapa, behar bada hori iritzita egongo da. Nik uste dut eta Jaiter dela gizonik azkarna eta bermerik handiena, baina egia da Omar Frailek ustekabekoak ematen badakiela. Besteren meseetan lanen aritu eta mugimenduren bat bizi-bizi eginez gero, Espainiako txapelketa berare alaxe irabazia da Omar Fraile, Itzulianen etapa irabazi zuen, Eibarren. Antzeko mugimendu bat egin da, aurrez eguneko iesaldian ibili eta gero. Bai. Omar Frailek ere puntu harrapatzen duenean, azio egin eta edo nori ustekabekoa ematen, badaki, espezialista da. Ikusiko dugu, zertan den, Ruben Perezen uste hori. Musika indarren jarri dute. Txirrendulariek hau entzuten badima dute, Fermin izango da, sua lehenaz gain. Hau da, hau indarra. Eman zeuk ere, Fermin. Moskon ere hor dabil, Jani Moskon. Dena ipatu dugu, Jani Moskon italiarra. Horain bi urte Rube irabaztear izan zen gizona. Orduan Ineos egin zen. Egun harrapatu zuen gero, zuenez. Han gurpila zulatu eta gero bizikleta aldatu zuten, segureski bizikletaren presio ere bai eta ziren lokatzetan. Zutik egon ezin da bestela zerren dimendu eman zuen. Aurten Pepa Guztai hautsita lehenaz gain. Gomeria ondixamarrekin dabil, Jani Moskon batzuten erakutsi dituen mailara itzuli ezin da. Gaitasun fisikoz txirrendulari handia dena, jokabidez, askotan behar bezala asmatzen jakiten ez duena. Jonathan Castro joan buruan. Hogeita hamabost urte euskal Getxozarrak. Hogeita hamabost urte eta 2008 ezkero. Eta pelotoi nagusian Jonathan Castro jo. Aurten hau laugarren itzuli izango du, ze Valentzia egin zuen, gero Algarve egin zuen, eta aurrena Kataluniako bolta. Eta denetan morroilanean. Ja, hori barneratuta dauka, era bat gainera. Tartean bera aukeratxoa jokatzen du. Eguneko iesaldi harrapatuta, itzulia hundietan bereziki. Baina
gainerako beti beste meseetan lanean aritzen denetakoa da. Zenbat aldiz ikusi izan ote dugu oraintxe bezala pelotoian tiraka, eta ez soilik ordekan haizearen kontra ezkutatuta aldapa gogorretan Frantziako turrean ere gurpilean sarikapen nagusia lehiatzen ari diren gizonak soilik dituela ere bai. Gora nabarmen egin du Goruntzakoan eskalatzaile gisa. Erlojuaren kontrako saioan bere gaitasuna behar bada zertxu bait mugatu eginda, baina zalantzarik ez dago azken urte hauetan Euskal Herriak izan duen erlojuaren kontrako saioan espezialistarik handiena dela Jonathan Castroviejo. Bere kirol bizitzan 10 garaipen ageri dira eta denak salbuespenik gabe erlojuaren kontrako saioan lortutakoak ditu. Andorran biziden getxostarra Jonathan Castroviejo, urrea balio duen taldekidea. Beno, ja, etapa ez gaur gainera Mallorca dago jokoan. 10 segundo ditu etapa garaileak. Eta saikapen nagusiko gizonen artean gogoratu, iaz itzule irabazi zuen Kolonbiarra eta Felipe Martinezek 3 segundo hartu dituela, Binekok 2 eta Marc Sulerrek 1. Felipe Martinezek beraz, uste dut, bere apur horretan erakutsi duela Paris-Nizan baino hobeto dagoela. Paris-Nizan bere errendimenduak etxierrazi zuen gaixotasunetik errekuperatuta dagoela. Felipe Martinezek ere, Castroko bezalaxea laugarren entzilea du. Argentinan San Juan egin zuen, gero Algarve irabazi egin zuen. Felipe Martinezek eta Paris-Nizan etzen ibiliaz, 25. amaitu zuen. Bai, Alfentxo. lankideok, eta holdanik arazoren bat badu bizikletarekin, autoari deika ari zaio, eta hartzeko gurpilarekin arazoren bat badu. Alpezin taldeko txirrendulari Oldani Italiako Giroan etapa garaipen baduen gizona da. Bakarra, bere kirol ibilbidean eta ura bere herrialdean handia lortu zuen. Genoako helmugan lortu zuen, iesaldi baten amaieran, azkarrena izan da. Eran lako amorrazioarekin dabiltzan orain. Eldulekuari azpetik espaldin badak algetatik eutxita, baina pedalei gogo sakatuz. Eta esfortzu handi egin beharra dago raizearen kontra abiadura bizian ibiltzeko. Horregatik makurtzen dira. Eskutatu nahirik, eta aldutenean burua makurtu. Baina inork ezin du pelotoia luzatu. Ez zitxurarik ez dauka gaur. Sartuko da, Hollandi sartuko da, tropelean. 5 kilometrotara demogarako. Souda Alpuik estepekoak, eskuinaldean lanean, eta hor lehen Alfonsok aipatu duena Oldani, 21 osala, Alpezin taldeko italiarra. Eta bera ere, ez da bat ere motela esprintean. Jokin Murrialdai, Joel Nikolau, bere taldekidea, eskubitik. Murrialdai ere etxe inguruan David. Era barra da, aguraingoa da, Jokin Murrialdai. Javier Murrialdai, urrean 82an Donostiatik etapatera eta pauen amaitu zeneko etapa garailaren semea, Javier Murrialdairen semea, Jokin Murrialdai. Horre ikusten da kontra jotzen duela, ikurrinari begiratu bestela. Beraz, gaur distantzia egoki hartzeak garrantzia handia du. Helmuga baino lehentxeago, azkeneko 150 metroak baino lehentxeago, gogoan izan aldapatxo bat dagoela. Batzuk behar badan jotzeko balia dezakete, beste batzuk ezkutuan joan eta azken unean agertzeko, nagoizegi agertzen denak, haizearen oztopoa izango du azken metro hauetan. Eta abiadura zenbat eta handiagoa, babesak orduan eta garrantzia handiagoa duenez, hori ere kontutan hartzeko ezaugarri izango da zalantzari gabe. Soudal Quick Step hor ezkar aldetik, pelotu buruan. Soudal Quick Stepek Andrea Baioliren aukera izango du seguruen. Izan bizkorra da Andrea Baioli.
talde honetan Mauro Smith ere uste aipatzeko modukoa dela, egin duena egin eta gero aixe ibili da kopi bartalia astea Mauro Smith suitzarra. Irabazi egin du, behar bada mengo ibilbidea, dira buruz mengo hor xamarra izan daiteke suitzarraren zat, baina... Ibilbidea eta arerioak horragoak izango ditu hemen, kopi bartali baino. Baina pedal kolpeonarekin da Mauro Smith, etapa guztietan ibili da garaipenaren jokoan. Bai. Hiru helmugara, gaur konfiantzaz eta klasikoetan ondo moldatzen diren sena erakutsi Soudal Quick Stepekoak. Arbidetan ez bezala, naiz eta atzo Asgreen protagonista izan. Baina ez daude garaipenetan kamuts. Eder, izango izateke Euskal Matek eta pairabaziko balu. Hori diotiaz, Jon Izagirrean. Garaipenarekin, agurtu genuen itzulia, arratean azkeneko Jon Izagirrek lortu zuen, eta beno, kateatzeko erogoke eizkeala, eskatzen hasita, garaipentxo bat, baduzkagu gizona proposak, hor dira Alex Aranburu, Movistarrekin, hor da Jon Aberasturi, Arabarra, Segafredorekin. 2 kilometro eta erdi barru jakingo dugu gerrein. Hemen amaitu dira berriketak eta tensioa nagusitzen ari da. Ezkerretik, Ineos taldeko gizonak, etan Jaiter da euren gizona. Eskuinerago, Soudal Quick Step, Jon Izagirre hor buruan, Jani Moskona estanakoa lanean, eskuinerago. Begiratu zorrotzak, serioak, denak oso konzentratuta edozein, deskuido txiki, eta hankaz gora joan daiteke hor pelotoi erdia. Aldapatxoa, errimo moteldu, eta alegina estutu egin behar, 2 kilometro helmugara. Haizea kontra. Aintzat hartu beharreko ezinbesteko ezaugarria. Omar Fraile lanerako, orain aurpegi ematen ari da. Tan Jaiter gurpilean duela, beraz, Erne erasoa. Zendala turrola, Total Energiko, beraz, Victor, ana? Victor? Zendo xamarra maten du Victor izateko. Birgodo esango nuke, Fermin. Bai, Birgodo, Paris nintzako eta pagarela, bai, Birgodo. Sendoa. Aizea jan beharren hor. Birgodo. Aizea jan beharrean. Hor bakarrik, ezinezkoa da. Aizea kontra dutela ezinezkoa da hor bidea egitea. Pelotoian lanean ari diren gizonek erreleboren bat edo beste izango dute, eta antxe dago bastida ikusi dute, eta hortxe dago aldapatxoa. Erne aldapatxo horretan komeriek izango dituzte bate baino gehiagoketa. Hor aberasturintzat hor egon daiteke apustua. Beste batzuk igoera etxa horietan hobeto xego moldatzen dira, Alex Aranbururen kasua izan daiteke, eta Jaiter Ride Schelling. Eta Soudaleko txirrendulariek ere badute itxaropen sendoa Badiolirengan segurazki. Bai, ondo antolatuta, ari da lanean Soudal. Azken kilometroan orantxe sartuta. Hauxe, azken kilometroa harrapatu du. Aizea zertxo bete eskuinetik sartzen ari da, kokapenez oso ondoetan Jaiter. Ineosekoak baitira. Soudal Quick Step taldekoen hartzean ezkutuan doazenak. Alex Aranburu ordana batez zertxo bete eskuinetik Movistar taldeko gizonek. Richard Carapaz ere oso ondo kokatuta. Horein, gorantza, ja. Beno, ordo Ineos. Omar Freire eskuinak bideratzen, etan Jaiter gurpilean duela. Omar Freire esprint bideratzaile lanak egiten beste behin. Eta Soudal Quick Stepeko, Soudal Loto Soudaleko. Aberasturi hor da, Aberasturi sartzen ari da, Alex Aranburu ere aurreratzen ari da. Aular ere bai, Kajarrualgo Benezako... Amaitu da aldapatxoa, goikipera eta Erne aurkikusiko dute helmuga eta... Eta Fraile buruan, Jaiter gurpilean duela, Fraile buruan, Omar Fraile bideratzaile lanak egiten ezin hobeto. Azken uniraino, Jon Aberasturi hor dator, ja, hora Jaiter, izan Jaiter buruan, ikusezago, bai, bera. Jaiter. Eta ez dakit, bigarren, hirugarren ze izan den, Jon Aberasturi, ba... Edo Schmidt, da. Ezkerraldetik Schmidt behintzat uste dut, Soudalekoa aurran sartu dela. Loto Soudalekoa Jaiterren ezkerraldetik etorri da, Trekekoa Aberasturi eskubialdetik. Errepikaldiak argituko digu, zertan diren, baina Jaiterren garaipenak ez du inolako zalantzari. Izan Jaiter. Iruzpalau aipatu ditugunean, bere iragarpena hortzegoen, hautagain zerrendan goiko postuetan eta bete egin du. Denboraldiko lehen bizikoa bere kirol bizitzako 17. garaipena lortu du
Eta Haiter. Eta elastikoa. Eta Worldtourrean, Polonia zeukan, Poloniako turra irabazteko da, Haiter. 24 urteko Britaniarra Londreskoa da, Ethan Haiter. Gaur lan egin dute eta saria jasoko dute. Ineos taldeko Egan Bernal bera ikusi dugu, Tour garailea ikusi dugu erreleboak eman eta eman, hartarako hainbesteko premierik etzegoenean, baina han erakutsi dute gaur ze intentzio zuten, eta lana ederki asko borobildu du. Hor Omar Freiren erreleboa, azkenerako hil egin zaio, haize asko jan behar izan du, aldapatxoan bera bakarrik izan da buruan, eta Ethan Haiterrek urruti xamarretik hasi baldin badu ere, oso onde utzi dio, hor ikusiko dugu, hor ja zuzengune horretan, helmuga ikusteko moduan ziren azken pedalkolpeak eman ditu buruan, eta Ethan Haiter hor abiatu da. Schmidt bere gurpilean ezkerraldetik saiatu da aurrera egiten, baina buruari oso ondo eutsi dio, eta Jon Aberasturi bigarren izango da segura eski eskuinaldetik aurreratu. Bai. Eta Jon Aberasturi egin postua azpimarratu beharreko da gero, Worldtourreko lasterketa izanik, hor dugu errepikaldia, hor da Haiter, Freilek lan egin du gero, lan zoragarria egin du gizon honen mesedetan. Ondo bideratu dio eta gaurretzen zaila. Aldapa eta haizea kontra izanik, txirrendulari bat 5 metroetarako motz gelditu zitekeen, baina nahikoa indar izan du santurtziarrak bere lana ondo burutzeko. Haize aurrean koste egin zaie, irautea eta iraun egin du Freilek, eta iraun gainera alegin betean, iraun du azken unean. Ja, bizikleta osoko aldea atera du, eta Haiterre beraz zalantzarik gabeko garaipena erdietsi du. Bigarren posturako zalantza gehiago ikusten da hor, Mauro Schmidt azkenean bigarren postura. Taldes laugarren. Hor Luis Aular, Caja Ruralekoa, 5. hortxe saikapena. Eta lider, Ineos, 10 segundo hartu dituenez, maiotoria Ethan Haiterrek. Itziko du orain podiumean. Beraz, bihartik aurrera, ja lasterketak gidaritza bat izango du pelotoian, eta Ineos taldea izango da. Ethan Haiterren elastikoa defendatzeko modukoa da bihar ere, eta gero zer esanik ez, Daniel Felipe Martinezen hautagaitzari bide batez eutxe egingo liokete, eta horregatik uste dut biharko iesaldia zapuzteko bete behar nagusia Britania handiko taldeak izango duela. Gizon honen taldeak, eta Haiter hau da gaurko garailea. Baina arte motelantzean ibili da, baina estrenatu du eta non estrenatu Worldtourreko lasterketa bat itzuliko lehen da biziko etapa irabazita. Garailea da, eta Haiter. Taldearen 9. garaipena da, Haiterrek hemen bastidan lortu duen hau. Azkeneko Tirreno Adriatikoan Filippo Gannaaren azuten, 8. Iaz, itzulia Daniel Felipe Martinezen garaipenarekin amaitu zen, Ineosen garaipenarekin honen bestez. Eta hasi ere, aurreneko etapa hau, Ineosen garaipenarekin. Hasi zaigu. Denboraldia hasieran okertu egin zitzaion. Cadel Evans sarian erori egin zen eta min hartuta gelditu zenan. Lepauzte hautsita, bai. Eta horregatik ezin izan zuen denboraldia hasiera hobea egin, bestela txirrendulari hau klasikoetan eta ondo biltzeko moduko gizona da. Europako pistako txapelketak zituen, bere egutegian eta lepauzte hautsita, pistako txapelketak alde batera utzi behar izan zituen. Ethan Haiter, 24 urteko txirrendularia. Eta lehen aipatu dugu, Leo Haiter. Naia gazteago ere baduela bikaina askoa, ezaugarriz desberdin esan genezake, ura Italiako Girinoa, gazten Girinoa irabazitakoa, 2 etapa garaipen ere erdietsi zituen, Lies-Bastogne-Lies ere bai, Britania handiko erlojuaren kontrako txapeldunare izana da, Leo Haiter, beraz anaia biak oso goi mailakoak dira, baina ezaugarriz desberdinak gure txikixiagoa da, harinagoa.
Aste izango du Alfontso Arroyo lankide aldamenean, izan Haiterrek. Bai, Hor da Alfontso. Bai. Aurrera Alfontso! Gara eta hemen dago gaurko garailea eta lehen lidera. Izan Haiter, izan it's an amazing victory for you. An amazing victory. The most important victory for you. Sorry, it's really loud. The most important victory for you. The victory is very, very important for you. Yeah, it's amazing. My team really backed me even after I wasn't amazing in Catalonia, but I stepped up, I think, and yeah, they were all in for me today, and I've just got to thank them. Omar Fraile job is very, very well. Yeah, he's an expert in Basque Country, and this final was perfect, and I just had to do the last 100 meters. And now you are the first leader of the tour. Yeah, it's really nice, especially to get my first win this year. I broke my collarbone in Australia, and it took me a while to come back from that, and hopefully this gives me more confidence to keep going forward. Thank you very much, and enjoy the victory. Congrats. Thank you. Important for you. Izan Haiter, esperinan azkarrena, Ineos Grenadiers aipatu dugu ia zitzulia maieran, garaia izan zen taldeak lortu du hemen Bastidako etapa, hasiera ezin hobea, honen bestez. Ineos Grenadiers entzat, hauek jakina, Felipe Martinezen aukera jokatuko dute. Sailkapen nagusiari begira, normalan bezala, ez dira xerri izango hasiera honekin. Pentsa, Daniel Felipe Martinez gaur bera ikusi dugu. Esprina lehiatzen, Xavier, asmoak argi ekarri ditu, ez dago zalantzarik, buruan zer duela, buruan ze hartuta etorri den. Kolombiara naiz eta Paris izan ez duen mailarik eman. Eskarmentu izugarria duen taldea da, Ineos taldea, lorpen ikeragarriak lortutakoa eta azken urte hauetan behar bada zertxo baite behera eginda dagoena, baina uste dut itzulia beraientzat helburu garrantzitsua dela eta lehendabiziko etapatik ja helburuetako bat lortzeak behintzat konfiantza ematen du eta Daniel Felipe Martinezek izandako gaixotasuna, biriketan eta arnas hartzeko eta arazoak izan ditu Paris izan eta horregatik ez dugu ikusi lehendabiziko postuetan, baina itzulian uste dut garaipenaren lehian gutxienez ibiltzeko moduan dagoela erakutsi duela eta kemen eta adore hori behintzat lehendabiziko sprintetik erakutsi du. Eta lehendabiziko sprint horretan, bineko berak ere erakutsi du. Ze asmo duen, beste behin aurtengo itzulian, Marsulerrek berak ere alegintxoa egin du. Esprina lehiatuz, Alfontso? Bai, beste protagonista bat daukagu hemen, gaurko protagonistetako bat, Txomin Juaristi, markinarra, saiaturen saria jasoko du. Bueno, Txomin, lehen eguna, lehen esaldia, ondo azteko modu bat ere bada, ezta? Bai, azkenin gure helburutariko bada, ez? Protagonistak izeti, eskapaetan sartzi, gero, beste helburu bat izango zama mendiko liderrak bintxi, alegin duna baina ezin izeot, sorionez lagun batek irabazi hau, barrenetxe dala, beraz asko interneta hot. Eta bai, posik, gero, hau abit, bonifikazioi puntua, gero kotxe onaukitzeko bizarko, pelotei garrapau gaitxunin, ja utzik gauna eta ezin izot aurrin heldu. Lehen itzulia izateko mendeguta egiteko, benetan agerraldi oso polita egin duzu, Txomin. Bai, indala 2 urte korri duna. Katalunia indot, alegin duna iesalditan sartzen, eta bai, gaur behintzat lortu dut, sari politxe da azkenin, etxekuen aurrin, hemen labastian familixi euket, eta etxeko karrera olako nivelin, protagonistak izetik gauza politxe da, bai. Pelotoiek ez da parkatzen, golturrak ez du parkatzen? Ez, pelotoiek azkenin bakiu, ez, zeinen kontra gabizen,
eta gure karta jokatu diguz eta ondo itxo, ni pentsatzen. Horrela jarraitu behar da. Bai, hori da. Eskerrik asko eta zorionak, Txomin. Bai, eskerrik asko. Txomin Juaristi, esaldi harrapatu duen Euskal Euskadiko gizona, jaz. Nafarroako etapan ibiliziren euskaldunak eguneko iesaldian eta han, gaur baino bidea aurrerago eraman zuten Azurmendi izan zen iaz, bianan Euskal Euskadik. Eguneko iesaldian. Pozi zen, Barrenetxeak maiota jantziko duelako, bere lagun mina duela esan du, entrenamenduetan lagun izaten duen mutila, Jon Barrenetxea, Alfontxo, berarekin hitzeiteko kerantzaren. Bai, gurekin dago, Jon Barrenetxea. Bueno, Jon, posik egoteko moduan, ez da? Mediko sailkapendian buru, maiota jantziko duzu, podimera joko zara, iesaldian sartuta, itzulia hasteko modu ezin hobea. Bai, bueno, sari txiki bat lortu dugu, maiota jaztea lehenengo egunean, eta bueno, nahiko posio, bai. Esan digut, Txominek, zurekin entrenatzen duela batzutan, eta lagun batek behintzat saria eraman duela, horregatik posi zela pera ere. Bai, oso posi joan gara batera iesaldian, lagun hona dut, eta bueno, gustora berarekin iesaldian joatea hain jarrera importantean. Eta orain, maiot hori defendatu egin behar da? Bai, hori da, azkenean badakit zaila izango dela irabaztea, baina alik eta egun gehien enaman nahi ditu soinean, eta hori borrokatuko dut. Esan diot ere, Txomini, Worldtourreko pelotoiak ez du barkatzen, Bai, banekien oso zaila dela helmugara iristea, baina, bueno, alik eta urrunen iristea saiatu gara, eta, bueno, hori. Horrela jarraitu behar ez da, saiatzen da iesalditan sartzen orain. Bai, hori da, zenbat eta puntu gehiago lortu mendiko sailkapenean, zenbat eta egun gehiago izango dut maiota soinean. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zuei. Iaz ez zuen egin itzulia Barrenetxeak aurten bai, eta helburu hori baldin badu, bihar bertan dauka urrengo berotua Jon Barrenetxeak, bianati leitzera joango den etapan puntu dezente izango dira mendiko sailkapenerako hori bai, aurrena Xabier, gaur hartu duen jipoiari buelta eman beharko dio. Bai, eta ez da erraza izaten, gaur ibilbide goraberatsu izan dute, kilometro askotan buruan aritu dira, 3 lagun gutxi xamar dira, eta erreleboak maiz eman behar izan dituzte, eta bera txirrendulari gaztea izanik ilusioa eta izango du, baina ikusiko dugu gorputzak nola erantzuten dion, eta hanketan zenbateko mina duen horrek nolabait ere ahalbidetuko du, edo mugatuko du, bihartik aurrera izango den protagonismoa. Helmugarako 30 kilometroa harrapatu dituzte, ieslariak, aurreneko esprinan eurak izan dira, irudietan duzue bigarren sprint bonifikatua guardian izan dute, eta hor espero genuen, sekapen nagusia lehiatzera etorri direnen lehia, eta alase izan da, Daniel Felipe Martínez iaz itzuli irabazi zuen Kolonbiara bera izan da guardiako sprint horretan buruan, bineko gainantzuela, eta Marc Suler 3. postuan, aurreneko aukeratik erakutsi dituzten, ze karta dituzten jokorako. Eta erakutsi dute aldi berean Fermin zeinen garrantzitsuak diren aurten gainsariak, 3 segundu, 2 eta 1 besterik egonez, eta helmugan dauden 10, 6 eta 4 askoz ere zaku garrantzitsuagoa da, eta horrek erakusten du bihartik aurrera garaipena lortzeko ere zen nolako intentzia izango duten. Erlojoaren kontrako saioan normalean astebeteko itzulietan erabakigarriak izaten diren diferentzia lortzen dituzte, bereziki espezialista direnek, aurten horretarako aukerarik ez dago, gainsarien jokoan ere arreta jarri dute favorito nagusia. Laster zego da sari banaketa hasi da. Hor da podiuma, etapako protagonistak pasako dira podiumetik, mendiko esan dizugu, Barrenetxea jantziko du, eta gainerako saririk gehienak etapa garaian izango da, hor saiatuenen saria, Euskal Euskadiko Txomin Juaristirentzat izango da, baina bai erregulartasuneko saria, etapa garaipeneko saria eta jakina maiotoria gaur etapa irabazi duen Ethan Hayter Ineosko Britaniarrarentzat dira. Aurreneko etapak utzi duen sailkapenean Euskaldunak, ondo aurreneko 5etan 2, 3. postuan aberasturi, 4. Alex Aranburu. Gainerakoan etapa, Xavier.
batez ere haizea kontra izan dutelako, baina pelotoia bil-bil egin. Horre mugatu du, Armin, haizea, nik uste dut ezaugarri horrek pisu izugarri izan duela, iesaldi izatea normala zen, eta haizeak saiezetik pixka bat jo izan balu askoz ere joku gehiago eskaini zezakeen, azken kilometroan ikusi dugu, Soudal Quick Step taldeak sprinta bideratzeko ahalegina izan duenean zertxo baite haize babes moduan edo ibili direla, baina kilometro gutxitako kontua izan da. Horregatik kontrako haizea denean aurpegi ematen aritzeak eta lan horretan itxutzeak ez du inolako konturik ekartzen, ondoriorik ezin utzi, eta horrek uste dut ibili berare dezente moteldu duen. Naiz eta ibilbidea proposa zen hausteko, ordekan gaur kilometro gutxi egin dituzte, eta bihartik aurrera mendate handiagoak izango dituzte, mendate luzeagoak izango dituzte. Esprinan amaitzeko etapa bakarrenetakoa zen, ez zaigu iruditzen besterik hainbesteko taldean ikusiko dugunik, taldea handia izan da, espero zena neurri batean, hori bai, espero zen baita ere, zalaparta gehiago, batez ere esprinerako batera aukerarik ez duten talde hoien aldetik. Hose dugu, iesaldia bukatu den unetik, inortxo ere ez dela mugitu. Guardiako esprin horretan izan da zalaparta pixka bat, segapen nagusiko indartsoen arteko lehia, baina gainerakoan dena konforme, etapa esprinean amaitzearekin. Beno, hemen gonbidatu bat badugu, eta... Haserre dagoela iruditzen zait, Hermen, haserre dagoela. Zorionak eman beharrean gara. Hemen bisitari dugun gonbidatu honi zorionak eman beharrean garenez. Mikel Artetxe, ongi etorri eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Ondo bukatu zenuten eta hasi ere oso ondo egin duzu. Bai, bueno, sprinter askorik gabe, izan nahiko korredore azkarra da eta saiatu beharra zegoen, ezta. Itzulia irabaztea ere ez da erreza eta Dani ondo daukagun arren, bueno, nik uste dut horre favoriten artean sartuko dugula, baina irabaztea ez da erreza eta, bueno, egunetik egunera beste helburu batzuk lortzen joan behar da eta gaur ikusi da taldeak hasieratik hartu duela erantzunkizuna, Bernal eta Riberarekin batera, eta nik uste dut gerora ere beste guztiak lan bikaina egin dutela, eta izan azkeneko, Omarrek azkeneko 200 metrotan bakarrik utzi du, eta bueno, berak ia lan errezena egin du, baina nik uste dut gaur goraipatzekotan taldea goraipatuko nukela. Goraipatu, iesaldian ibili diren hauek ere bai, Jo Barrenetxea, Gamizko mutila, bera aurreneko itzulian, mendiko maiotarekin izango da bihar, Diana eta Leitzarteko etapan eta helburu hori duela gainera, bera gaitortu duenez ondorengo egunei begira. Bueno, Mikel, konta iguzu, izan Jaiterren inguruan zerbait aipatu dugu, egun bakarreko probetan maila handiko mutila izan dela, beheko mailetan bereziki, bai junior mailan, arbidetako klasikoetan jenti irabazitakoa da, kurne irabazitakoa da, pistan izugarri biltzen dena, ze beste ezaugarri aipatuko zenuke Londresko motiloren inguruan? Bueno, erlojupelkotan ere oso ondo moldatzen den korredorea da, ezta? Eta beste zeo zer aipatzekotan, bueno, oraindik ere asko ikasi beharra daukala, ikusi dugu, ez? Horre taldea aurrean lanean, eta bera momentu batzutan, pelotoia atzean egoten da, kostatu egiten zaio, oraindik ere taldekidekin batera aurrean ibiltzea, eta, bueno, etorkizunera begira, bere gaitasunak ikusi ditugu, ez? Baina, bueno, badauka oraindik ere non hobetua eta beragan konfiantza asko daukagu, bueno, erregistro askoko mutila delako. Denboraldia hasiera okerra izan zuen, Cadel Evans klasikoan erori eta alde pauzera utzita, Europako txapelketak zituen, jomugan, pistako txapelketak haiek alde batera utzi behar izan zituen, beno. Errepidean da, itzuli da eta itzuli modurik onenean aurrera begira behintzat, hemen Euskal Herriko itzulian golturreko lasterketa bat irabazita horrek gazteari animo ikaragarria emango dio. Bai, Katalunian bultatu zen, baina oraindik ez zituen nahi bezalako hankak, ez da. Taldean ere saiatu zen berari laguntzen, bai Castroviejo, Geraint Tomas eta izan zituen horre buru belarri laguntzen, baina zituen berak nahi besteko hankak eta sasoi puntu hori bilatu, baina handik ondo errekuperatu ondoren, nik uste dut beste puntutxo bat gehiagorekin iritsi dela Euskal Herriko itzulira. Oraindik ere aurrerantzean oso etapa onak daude berarentzako, gaur multzo handia iritsi delako, baina badaukalako gaitasuna multzo txikiagoetan ere iristeko, eta han errazago moldatzen da.
Beraz, aurrerako egunetan ere, konfiantza daukagu, beste etapatxoren bat irabazteko gaiden. Taldea lanerako dago, Xabier? Hasi, ikusi du gainera. Emanaldiarekin hasi orduko, Ineosko gizonak aurren ziren, pelotoi buruan ziren, eta gerora ere bat baino gehiago pasa dira, besteak beste, Egan Bernal bera ikusi dugu lanean. Esprinean hor gainsaria zegoen esprin horretan guardian Daniel Felipe Martínez egia kartatxo egota du, eta errematea jaiterrekin, jarraipena ematea besterik ez ditu geratzen. Bai, taldea eta lanerako dago eta la behar du, ezta? Azkenean, konfiantza eman behar zaie korredorei, esan dugun bezala Katalunian saiatu ginen eta ez ziren gauzak atera, baina horrek ez du esan nahi hemen ere saiatu behar estenik, ezta? Beti saiatu behar da, bai etapa irabazten eta helburu bikoitzarekin behai, ezta? Dani oso ondo daukagu generalerako, eta karta bota dugu, baina nik uste dut itzuli honetan hartu daitezkeen kartak eta segundu guztiak oso baliotsuak izango direla zapatuko egun horretarako. Ez daukagu arrate bat, ez daukagu erlojupekorik, beraz, bidean hartu aldiren gainsari guztiak, nik uste dut oso importanteak izango direla eta hobe 3 segundu aurretik izan, atzetik izatea baino. Xabier, etapak, hau zapore utzi dizu, uste baina mugimendu gutxiago izan duela esango zenuke? Aizea aipatzen aritu izan gara, izango ote zen, aizea izan ote den arrazoia, jendea ez mugitzeko arrazoia kontra izan duzuen aizea. Lasai joan da bintzat? Bai, lasai joan da, azkenean ikusi dugu tentsio puntu hori, generala jokatu nahi duten talde guztiak horra aurrean. Oso lasai ez da joan, galdetu beharko zaie beraiei korredorei aber nola joan den eguna, baina nik uste dut 6 egunetatik gaurkoa dela lasaiena, itzuli gogorra daukagu aurretik, eta nik uste dut jendea beldur puntu batekin ere badagoela, ezta? Nik uste dut hemendik aurrera ja bukaera bihurriagoa dira, gaur mendate gehiena hasieran zegoen, esan oso gogorra bukaera hau, eta hurrengo egunek badaukate bukaera gogorragoa eta hor krudeltasun gehiago sartzeko aukera, beraz nik uste dute aurreko egunetan horrelako pelotoi handirik ez dela iritsiko. Xabier, irudiek erakutsi dute jorratzea nire ustez behintzat merezi duen beste gai bat. Egan Bernal, orain dela urtebete izugarri hartu zuen, urtebete geroago San Juanen errendimentuz behintzat egun batean maila hona erakutsi zuen, gero belauneko lesioa, gaur lanean ikusi dugu. Zer moduz dago, zer moduz doa bere errekuperazio prozesu luze hori? Bueno, errekuperazioa iazko erorketa horretik nik uste dut baikor garela eta modu honean doala, ezta? Zoritxarrez, erorketak izan ditu San Juanen eta baita Katalunian ere, eta erorketa horien bidez ez lehendik haustuta zuen hanka, baizik eta ezkerreko hankan hartu ditu kolpeak eta belauneko minez erretiratu behar izan da, ezta? Horrek, batekoan 4 asteko ia entrenamendu galera eragotzi zigun, eta oraingoan ez da bortitza izan, eta aste osoan egonda fisioarekin 2 edo 3 egunero lanean, eta hobeto moldatu ahal izan du, eta horregaitik erabaki dugu azkenengo unean Euskal Herriko itzulira etortzea, ezta? Errekuperazio hori esan dezakegu maila fisikoan dauzkagun datuekin eta bide honetik doala, eta beste atzera pausorik izan ezean, nahiko baikor gara, ezta? Astiro bere maila errekuperatu ahal izango duela. Eta gaur ikusi duguna, nik esaten nien zuzendariei, lehenengo eguna lesio batetik etorrita lasai ibiltzeko, baina bera horrelakoa da. Berak bere burua jarri du voluntario gisa, lehenengoetatik, nahi du erakutsi, nahi du txirrindulari sentitu, nahi du pelotoi buruan egon, eta lagunentzako ahalik eta gehien egin, eta azkenean korredore hauek beste karakter berezi bat daukate, eta berak erakusten du, egunetik egunera. Helburu... Xabier, bai, ez, bukatu beharrean gara, azken galderatxo bat egin gabe nuke utzi nahi, Daniel Felipe Martínezek esan dugu bere kartatxoa bota duela. Zer iruditu zaizu beste zein izan dela gaur zerbait erakutsi duena, eta zein izan beharko dugula kontuan aste guztian zehar? Gauzak ondo, Badakigu hor 6-7 izen daude, denon ahotan, ez duterik ezer berririk esango, itzuli hau irabazteko gai direnak, eta nik uste dut gau kartarik bota ez duenak gaitasun hori ez daukalako izan dela, ez? Nik uste dut aurtengo formatu honekin, gainsari guztiak oso preziatuak direla, ikusi dugu Bingegar, ikusi dugu Dani, ikusi dugu besteak ere, horra aurrean,
eta uste dut aurrerantzean ere lehia hori nahita ezinezkoa izango dela, seguruenik okerrego naiteke, baina agian bonifikazioekin jokatuko delako aurtengo itzulia. Bonifikazioa, ez baitago erlojupegorik. Xabier, Mikel, deitu dizut uste dut lehen. Xabier. Oituta nago. Oituta zaude. Eskerrik asko eta esandakoa, zorionak. Eskerrik asko zebori. Xabier Artetxe, Ineos Gerrenadierseko prestatzaileetako bat, Pello Bilbao, larri dabil, gaixo baitago Pello eta gaur, beno, eguna moldatu izan du. Usabiaga, etaparen lasaitasunak inori mesede egin baldin badio, Pellori egin dio, ea buelta ematen dion, eta bihartik aurrera beste gorputzaldi bat izaten duen Gernikarrak. Sasoia ez, Osasunaren baitan egon daiteke berak itzuli honetan egin dezakena. Sasoi zondo zegoela eta gizon segurua dela lehen urtean eta aurten bertan erakutsi du. Astebeteko itzulitan gutxi dira bera bezain sendo ibiltzen direnak eta txirrendulari osoak eta oso motibatuta zegoen, baina kontua da gaixotasunen bat izan du. Neil Stephensek berak aipatu digu, familian ere norbait badutela gaixorik eta orain ikusi beharko da, gorputzari nola buelta ematen dion, baina bilarria exigentzia mailare altuagoa izango da eta bete-betean espaldin badago. Ez da arraza izango hasiera batean jotzen genuen bezain favoritotzat hartzea Pello Bilbao. Beno, ez ezagun. Bere ala ilkanpaia jo, hau hasi besterik ez baita egin. Markel Irizar dugu hemen, gure aldamenean, lehen Xabier Artetxe izan dugu etapa garailea, etapan 3. izan denaren zuzendaria aberasturi Arabarra izan da gaur hemen. Bastidan 3. esprinean, ez dakit, ase zaituen 3. postuak garaipena garesti dago, Markel, 3. postua ez da txarra. Bueno, ontxe justo beak inoen barri neuen, da penaz, azkenian behabe irabazteko ilusioak inoen, eta denporatxo hau ezen ez, ide horrekin da esaten dut zan, oion irabazten buzu jau, etapa Maiota, lotan gauz bere etxetik kilometro batea, eta esaten dut zan, Maiotakin lehen guzu ez, eta politia litzak, eta nik uste da ametxo hortan, azkenian apur bat sinistu behin dula. Eta beha, penatxo horrekin jauen, ez da, egiz esan Ineos taldeako solan honain jau, heiterrei oso ondo utzi jau, eta beak lastimatxo hori ukan, ez? Eukiten manen hor, normala, ez? Azkenian ikusten frustrazio puntu hori ukitzea ona gaina, ez? Hor izan da, garaipenaren jokoan izan da, eta 3. esan bezala Jon Aberasturi gainerakoan etapari buruz esango zenuke, Markel? Bueno, nik uste nahiko kakotxen artean lasaixa izan dela, dana azkenian igual gidoia nahiko simple izan dela, ez da, iesali bat izan da, sprint hortako taldiak tirein jaue, batez be, Ineos favoritu nagusia zian, da eurak nik uste hartu hauela, ez, lan horren ardura, eta, Heiter nik uste favorito nagusixena o nagusixenetaikoa zala, eta ez dala izan inonentzako sorpresa. Orduan, izan daigun, itzulixi izateko eta normalien egotenan estresa eta behotenan tensio hori egoteko, nahiko kakotxen artean derrespetu banakin txirrindulari izentzako etapa erreza izan dela, ez da. Markel, lehen Xabier Artetxearekin aztertu dugu eta gaur favorito gehientsuenak pelotoi buruan eta ikusi ditugu. Trekeko batzuk ere bai. Molema, Eskelmose, Molema, nor izan daiteke zuen gizonaz nagusiari begira. Eskel, ez, guretako Matias izangoa, ontxe, egiz izan indurainen ja, altitudetik etorren, eta hor gure gen ikuste apur bat zela iristezan, da ikusi gen, azkar eguela, ez. Askotan, altitudean, zatozenean jentia, igual, bakotzu iraupenian ondo zauz, baina velozia purtsua falta da, ez? Baina, gaztia, eta ikusi gen, puntxo hori bakola, nervi hori bakola, eta itzuli hau, itzulitxe orokorrian, da batez aurtengua, erlojupeko haik, arrateko bukara haik, nik uste dut puntxa atletik importanti izangoala, nik uste dut bonifikazioak oso importanti izango dela, eta lehen hitz egiten gen autobusien, ez? Nik uste dela karrera oso teknikua, ze geizten da hona izan biza, eta posizioan, eta taktikoa. Ez da gehi favorito nagusixak iraziko. Nik usteot, nik apostau duan euke, 10 kilometro faltan, 12 kilometro faltan, movimentu bat egoten soler bat zartzen basatzu, ez da gehi, korrere bat hor, ez eta bigarren fileko ez, itzulio dirazteko lehenengo fileko izan biza, baina ez da gehi binegarrak iraziko. Etxeko berri, manduzu. Auzokoen berri, ze esango zenuke, 6-7 bat aipatu ditu, Xabier Artetxek, zuk beste bakarren bat badaukazu? Bueno, nik uste dut ez daula sorpresa hondik, ez da hemen gaina danak bat abestian inguruen ibiltinga. Nik uste bi talde hau ez da jenteak aipatzen da, baina bi talde zuzendaixak be bertakoa dira, eta hoi sekreto asko ez da, ze isa dana bertakoaga, hemen nik uste dut danope egizezan informazioa esentakula, baina Education Festek nik uste dut oso talde politia hortakoakola. Zuzendari oso azkarreako eta gaur irtean behak inonez, hitz egiten, eta esaten notzen Joama, ez da, Joama, zuk horror honak ez dut zuzen daixea, eta nik uste dut aukera politiakoela, oso txirrindulari erasokorrako,
eta oso ekipo, batez behoama, guztia izako, ez da apur bat, eta nik uste bai eurak eta bai baren nilekin. Eta, esan duzu Peio super ez dagoela, baina, Peio beti garantia. Peio, ni gurakonen ekipoan beti, gaixo bai gurakonek Peio netaldian. Peio, Mikel, diataldiak, permitiu lekela bat mobikia, ez da, eta bestiak itxuikia. Eta bidakoinak nik uste abantaiakola. Eta nik uste, itzulia bola fangoala. 10 kilometro faltan grupotxo bat egin bat, 8 segunda amabi, bata beste begira, eta bukatua. Azken etapak emango dur, epaia. Azken etapa, etapa hundia da. Beste hauek irauteko moduko etapak dira, baina azkenekoa hasieratik jotzen hasi ezkero behintzat dena hankazora jartzeko da. Bai, nik uste, eta Gainzari xabe zer esan handixo ikuko, Gainzari xak ikusi du gaur favorido nagusixia Gainzari horren bila, eta nik uste jakitun garila, itzuli ezberdin bala, eta betiko gidoikik eta betiko taktiketatik, zeo zer ezberdin egin bia dauela, eta gaur ikusia, danau be antzeako ideekin irten gaela, bai txurrundurari eta bai zuzen edixo. Agurtu horretik, Markeli galderatxoa, luzatu nahi nioke, Xabiagaz. Badakit, zeuk ere luzatu nahi duzula, nik egingo dio zure partez. Markel ezer izan bada, arrepidetako gizona izan baita, atzo Flandriako lasterketan, gupultzak aritu ginen, Markel ez dut imaginatu egin nahi, nola ibili zen azken kilometroetan Mats Pedersen aurrean ikusita. Ederra izan zen, Markel. Sufritzen. Ezer esan aurretik, ederra. Egixe izan, kusi, eraso inean Kim da bisok ja zuzendari bileran gauzen, eta esan noztan, askarri jo hau, ez? Askarri jo, eta gero, gu pentsen gen askarri izala. Plana zen, aurrez atakatzea, ez azkenian, ekigun, batez begorak againa ezin xo jarraitu, ez Van Aertei, ez Pogačarrei, ez Van der Poel. Ruben izaten mazan ezberdina, baina bagigun Flandesen ezinezko zela, eta argi egukan aurrez jongo inela. Aina askar ikusen denean, ezanen, nire dukan bihurra ez, batez be, glukozan atletik ez da, errebentu jotea. Eta kimek esaten oztan, ondo ia. Jokero berriz erasoin denean, bagigun arriskoek kristona zala, baina esaten nik kuaremu eta pasaikin bau, Pogačar motorrian oian, eta ezin zen, nik uste taktikoki perfecto inela, nik uste jarrera atletik oso ondo, eta esan digun mundu ontako txirrindula izan artian aurrena izan zela, ezta? Zebestiak ez da kontau egin, ez orduan, lau horreikan, lehenko lauretan sartu zen bakarra, apur bat, mundu ontako da txirrindula horreikan matz izan zen, guretzako importantia, 5. gauz rankinan talde, gure taldean struktura ikusika, esan dugun kirol ikuspeitik gore goizela, eta, aproetxo biherren gauzen, momentu nahi beti ez da hola izan, eta ez da izaten, eta gauzak ondo ezela gozau biherren gauz. Podiuma, bai jauna, Mats Pedersen merezitako podiuma, eta itzulion esan barko dizugu zuri, Markel, hau hasi besterik ez da egin, bihartik aurrera, zer moduz modatzen zareten? Eskilekin, berezik eskilekin. Espero ondo, boltan ez ginen hain ondo egon, da nahiko erorikot izan geuen, da, espero hemen, Ez du maizu txarra autoan, eta ez du maizu txarra bizikleta gainean, aldamilean, molema, 9. ari da itzule egiten, bauke molema, etxa. Bai, ez egiz esan baukek, eta galopeneo bai, esperientziako, eta, azkenian, talde politiako bere inguruan, Kim Andersen epe, bateak izan bat aldizin jauen, jakin gurako neke ustot txirnoditza uzionetik urtero torriala, eta etapa ikusitxeaku, eta nire bertakoa naiz, eta zehoz, eta kiten apurra izango izat, así que, zehatuko aldan ondu niken, bestiako bi alden baina zoriontze gelitzen dira, baina bentzat gure buruakin bakian gelitzu, aldun dana errepiden itxik, eta bentzat, atzo matzek erakutsi eben jarrera horrekin inalizateko, ezta? Hori da arrazoia, itzulion, esan bezala, Markel. Eskerrik asko. Zango du elkan remerri. Aurrera egin behar dugu, Sebega, Mallota ez dut ikusten. Hemen daukat. Hor daukazu, Mallota, lehiaketa martxan jarri baitugu, galdera ere bai, galdera oratuko dugu berriz ere. Itzulian partaidetzari gehien duen ziklista zein da, itzuliak 72. ekitaldia du aurten badabat, 16 itzuli egindakoa eta aukerak, David Errabelin, Marino Lejarreta eta Samuel Sánchez, 3 dira itzuli asko egindakoak. Horietako bat da, 16 egindakoa, gehien egindakoa, eta Usabiak hemen bildu dut, eskuetan daukan, Mallota, izango du zozketan asmatzen duenak. Saikapenetara joko dugu, Xabier, gorde Mallota, etxeran eman gabe. Deskuidatzen baldin Gorengo egunetarako ere behar dugu. Sailkapenak, etapa sailkapena, Jaiterrek irabazi du, etapa Jaiterrek irabazi du. Taldekako sailkapena hor duzue,
Ez da zera asko ikusi gaur, Xabier, ez da ondorio handirik ateratzerik gaurko etapa honetan taldeak denak elkarren gainean izan dira. Elkarrekin egin dute, esprinaren ataria mugimenduren bat izan da, baina ez dago inolak ondoriorik ateratzerik gaurko honetan behintzat. Favorito nagusiak dituzten talde guztiak elkarren pare ibili dira pelotoia. Eta Euskalduna protagonista izan dira, iesaldian Euskalduna protagonista izan dira, etapa garaipenaren jokoan, Jon Aberasturi, Terese Gapredoko Arabarra, eta Movistarreko Gipuzkoarra Alex Aramburu, Caja Rural bera ere protagonista izan da, bere sprinterrarekin, Hor Luis Aular, Venezuelako txapeldunarekin. Iesaldietan eta etapa amaieran izan den protagonismoa lortzen badute Euskal Txirrendulari sailkapen nagusian, ez da emaitza batera aldrebesa izan. Aurreneko etapako kontuak saiatuena Txomin Juaristi iesaldian Barrenetxearekin eta Cristian Rodriguezekin kilometro asko egin dituen gizona Euskadikoa aurreneko esprinan gainera bere izan da. Lasterketa buruan, saiapenaren saria eman diote Markina Semengoari. Biharko etapari begiratu bat eman beharko dugu agurrasan aurretik. Biharko etapa ekitaldiko etaparik luzena. Nafarroako lurretan egingo den etapa Bianan abiatu eta Leitzan amaituko dena. Eta etapa gogorragoa, gaurko baino gogorragoa. Ez dago alako zailtasun, aparteko zailtasunik, aparteko mendate gogorrik, baina saldia ez dago hortartean. Hortxe duze profila, ia 200 kilometroko etapa, eta saldiaz, eta hor saldiaz. Saldiaz da. Ez dira erabakigarriak, saldiaz eta gero arkizkilere igo beharko dute, eta helmugara ailegatu horretik mendate oso luzea dago. Igoera bera baino uste dut, arriskutsuago izan daitekela jaitsiera. Jaitsiera sigisagatxua da, eta teknika ona duen txirrendulari batekan min eman lezake, eta gero garrantzitsuena, segurazki favoritoen artean, elkarren inguruan ibiliko dira, baina behin eta berriro esaten ari garena, gainsaria. Gainsariek aurten garrantzi handia izango dute, eta biharko etapan ere joko pizgarria hori izan daiteke. Arkeskil, bi aldetatik igoko dute. Leitzatik pasako dira, Leitzatik gora igoko dute aurrenekoz, Doneste bera jaitsiko dira, eta gero bueltan ezkurratik gora igoko dute etapa amaitu horretik Arkeskil. Bigarrenez, esan bezala, ekitaldiko etapa da, etaparik luzena, eta ondo garela, arratsaldeko 3 inguruan hasita, zuzenean eskainiko dizuegu biharko ere. Gaurkoa, Haiterrek irabazi du, gaurkoa lasai xamarra izan da. Hasi besterik ez da egin hau, aste guztiko festa dukagu, beraz, biharkoaren zain geratuko gara. Bihar Leitzan, esan bezala, ondo garela 3 inguruan hasita, zuzenean jarraitu ahil izango duzue, itzulia, egunero, Xabier, biharkorako favoritoak aipatzen ezin hasiko gara, ez? Bueno, nik uste dut Ethan Hayter bera protagonista izan daitekela. Talde txikietan ondo moldatzen da, eta Ineosek kontrolan eramango du, Ethan Hayter aurren baldin bada, zail izango da, eta ia ezinezkoa bi etapa jarraian irabaztea, baina aurrean izan daiteke, eta berriro diot, favorito nagusiak elkarren inguruan ibiliko dira, gainsarien jokoagatik. Maiot horiarekin izango da Hayter biharko etapan beraz ondo ikusiko dugu. Erraz ikusiko du alde guztietatik azalduko baita bihar Hayterren maiot horia. Esan dakoa,